Arratsalde on danoi. Arratsalde on. Konektatzen txoin falta da, bale. Bale, orain bai usteotan ogala, arratsalde on danoi eta ongi etorri otsaileko ohiko batzar honetara. Hasiko dugu plenua. Kontxi lehenengo. Gai zerrendako lehenengo puntue da 2021ko urtarrilaren 25ko aktaren onarpena. Konforme? Aho batez, onartuta gehatzen da. Bigarrena, alkatearen jakinarazpenak. Ez dagoenez ezer, pasatzen gea 3. puntura. Berankortasunari eta ordaintzeko batezbesteko epeari buruzko informazioa 2020ko 4. epea. Udal administrazioen foruen erregistroa eta berankortasuna. Kontu hartzailea pasatutako informazioaren berri ematen zaizue besterik gabe jakitun izateko. Gai zerrendako 4. puntuan baita kontu ematen zaizue 2020ko 4. lauhilekoari dagokion aurrekontuaren ejekuzioari buruz. Udala, Euskaltegia eta Mispirualdeko aurrekontuei buruz. Baita jakinen gehatzeko beste ipe. Orain, 5. puntutik, 13. puntura bitarteko puntuak aztertzeko, nahiz eta batzordetatik pasatu dien, etzeren eratuta behar da bezala, gai horiek aztertzeko, aztertu edo ez, bozkatu beharko genduke. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Juan Luis González. Alde. Nagore Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasne Oreizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Maria Elena Lete. Abstentzioa. Maite Agirre. Abstentzioa. Jose Balander Arregi. Abstentzioa. Irune Galarraga. Abstentzioa. Ester Ortiz de Zárate. Abstentzioa. Joseba Elosua. Abstentzioa. Alberto Alonso. Bai, gai hau guzti hauek pleno honetan aztertzea onartuta gehatzen da. Udalbatza osatzen duten 17-tatik 16 zarete, 10 aldeko botoarekin eta 6 abstentzioekin. Bosgarrena. Lakaixarekin hitzarmena luzatzeko proposamena. Proposamena izango litzeke luzapen hori onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Zozera dira zineruzo, bozkatu ingo dugu? Bai, kontxo, igual, poskatu horretik ani bai gustako jaten hitza hartzea. Aipatu beharra dago, posgarren puntutik eta 13. puntura bitartean, speech berdina erabiliko dugula, nola bai? Eta, gustauko jaun gure boska azaltzea, bai? Gure boska abstentzioa izango da, puntu guztietan, eta ez gaiarekiko ados edo desados garelako, baizik eta gobernuak ukatu egin dozkulako herritartasun batzordean parte hartzera. Izan ere, irailean gure ordezkariak arazoak zituztela esan genuen, ezin genuela asteartetan gobernuak ezarritako egunean batzordean parte hartu, eta horren aurrean EAJ-ko zinegotziak bi planteamendu desberdin egin zen, eta bixak ukatuak izan zian, edo ez onartuak izan zian. Eta gainera, arelarri xaua, gobernuak ez eban inolako alternatibarik plantea, gure izendatutako ordezkarixak
parte hartzeko herritartasuneko batzordean. Eta gogoratzean nahiko ginuke batzordeak nola itxiriala udal gobernuaren jarduerak oposizioari informatzeko espazioak diala, eta, esango nuke, hausartuko nitzake esatera, hau gertatzen dela, lehenengo aldiz dela Bergarako udaletxean, nolabait gobernuak ukatzen dotzala oposizioari parte hartzen batzorde batean. Eta inolako irtenbiderik aurkitzu gabe, ez? Nik uste dut bidea dela irtenbideak topatzea, esan bezala guk bi planteamentu inginu zen, eta ez bata ez bestia ezian onartu, eta gainera esan beste alternatibarik topau, beraz, gure parte hartzea mugatuta dago batzorde honetan, horregatik, gure abstentzioak hemendikan eta 13. puntukoak gure abstentzioa horren arrazoi horretan oinarrituta egongo da, bai? Nolabait, Bilduren parte hartze berri honen aurrian, gure egonezina eta, egoera larri honetan, gure egonezina adierazteko era dalako. Badago berri saiakera bat antolaketa berriaren ondorez sortu dien arazo batekin liskarra bilatzeko, eta usteot beste behin azaldu arren jarraitzuko dabela zeuen aldetik jarrera antzerakoa izanez. Uste saiakera indala, 3 batzordeetan antolatu banetik, irailean planteamentu bat bazeuan, planteamentu horretan momentu hartan ezin nuen ekarpenikin ordute izan harira, ezin nuelako parte hartzea, ez hartzea erabaki zinuelako, eta momentu hartan antolatu zanean gauza batzuk baldintzatu inzien. Ondoren erabaki zinuenean berriz parte hartzen hastea, eskatu zinuzen ordutegi aldaketa batzuk itxia egokitzeko udal dinamika zeuen taldiaren biharretara, eta esfortzu bat inzan, 3 batzordiak aldatzeko konpromiso hartu ginoen eta aldatu ginuzen, bai ordutegiak eta bai eguna batzutan, eta egisa da, Herritzarren kasuan, tokauzala egun bat jarritza zeuana aldatu ezkero, udal gobernu taldeko kide batek ezingo zebala egon, eta mantendu ezkero zeuanetan, nahiz eta ordua saiatu zen aldatzen, zuen biharretara egokitzeko, zeuen taldeko kide batek ezingo zebala egon. Eta hor muga bat topau ginuala. 3 ordezkari dauzkazue batzorde hortan, kide batek ezin zeban egon, eta zuek erabaki dozue beste kideok bez parte hartzea nahiz eta aukera eduki. Ulertzen dut, ez egotia konforme, nola zuen taldeko kide batek ordutegi hortan ezin da belako, baina eske beste planteamentuekin beste bat kanpoan geratu beharra zeuan, eta uste dut aukera horren aurrian erabaki zala alzien neurriak hartu, eta ordutegiak eta egunak aldatuta, momentuz alzien egokitzapenakin, danok egon alizateko, eta EAJ-ko kidiak egon alizateko ordu bat eta egun bat jarri zala, eta gainera, kursuaren bukaeran egokitzapenerako biharrak aztertu, eta aukeren arabera aldatzeko konpromiso hartu zala. Ontxe bialdu berri dago aurreko astietan egutegi instituzionala, eta kasu hortan ontxe arte birizpideekin inda egutegi xa urte osorako, baina konpromiso hori mantentzen dugu, eta aldanian, dan ondako, obiagan egun balortzeko aukera baldin badaukagu, moldatzeko konpromiso hartuta daukagu. Bitxartian, jakinda, zuen taldeko kide batek ezin da bera egon planteutako egun eta orduan, eskatuko notzuek konpromisoz bestiek parte hartzeko autua itxia eta batzordetara etortzen hastia. Barkatu nik hitza hartu nahi dut bai. Maite, esan dozu lehenengo aldixa da lau pasatzen da udaletxe honetan, ez da egisa. Ni aurreko legegintzaldixan, 3-4 hilabetian, Gazteriako batzordera ezin junda egon nintzen, eta ezin nuen ez errin hori soluzionatzeko. Neuk aldaketa batzuk initzu alako gero lanian, lortu neban berriro junalizatzea. Eta beste egun batzutan, zeuek esan da, egunez aldatu zen. Baina denbora askuan, jutek egon nintzen.
Gorka horra aipatu dozu, autu hartu zinutela eguna mantentzeko zuepe arazoa zeukazuela, horretara goia. Ez zinuten inolako planteamendurikin guk posible alizateko joatia. Guk esan ginoan gure zinegotzi batek ezin zebala, bestiak bebai orduarekin arazoak zeukala, gogoratu behar dut, eta orduan gutxienez ordu bete atzeratu beharko litzake. Baina bebai plantau ginoan arlo hori batzordetik etaratzia, behintzat ekainera arte, arazoa ekainetik aurrera badiruri, aldatu leike dala, edo konpontzeko bidea egongo dala, ekaina edo ustaia, edo berdin jat inkluso iraia. Eta bebaietara ginoan justo arlo hori batzordetik etaratzia, gainera gogoratu behar da, precisamente batzorde horrek momentu enten daukan garrantzia, bizi dugun pandemia egoerarekin, eta zuen zinegotzia, arlo horretako zinegotzi burua, ez dala bertan egoten. Orduan, erabilitako argudioak guretzat ez dira nahikoak, eta are gutxiago bizi dugun osasun egoera honetan. Joan gazen batzordietan badakigu ze azalpen jaso izan dugun, ze batzorde batzutara joan izan pare batzordetara uste, eta badakigu ze erantzun jaso izan dugun arlo horretakoak eta nolakoak izan dian. Orduan ikuste dut, ekainera arte edo ustaiera arte jakinda arazoa ustaian edo ekainean bukatuko dala, zuen nahia balitz guk parte hartzia eta benetako partaidetza botatzea ezin dutela aukibiako arazorikan bilera hori ustaiera arte behintzat beste egun batian zehazteko. Dagokion zinegotzi buruarekin eta oposizioko zinegotziarekin. Baina argi dagona da ez tozuela nahi, ze oso ere oso sentitzezate oposizioa ez bada joaten batzordetara. Ez dago debaterik eta gobernuak eta aurrerago ikusiko dugu moduan beste punto baten, gobernuak erabiltzen dago, bere gehiengo osoa gobernatzeko, hori argi eta garbi dago, orduan, ez tozue planteau, batetik ez tozue planteau inongo izten bederik, oposizioa joateko. Orduan, esatia esan dozun dana, jakinda gainera, ustaiera arte dagoela arazua, izango zian, 6 bilera, ni siquiera 6 izango zian, 5 bilera, ez dut uste hainbesteko zailtasunik egongo litzakenikan, dagokion zinegotzi buruakin beste bilera bat itxia, baina ez duzuen nahi, eta hori da realitatea da, ez duzuela nahi, guk parte hartzia batzordea, bestela esan egon hainbeste zailtasunik. Baina, honekin bukatzera noia, horrekin asaltzean nire eman, gure boska abstentzioa izango dela, arlo horrei dagokion gai guztietan, edo ia gehienetan. Esan dako moduan lehen maite, nik uste dut basoguala gure taldeko kide baten ordutegiak eta zuen taldeko baten ordutegiak txokitzen zebela, horretarako soluzioa planteau egin zuen soluzio diferentiak, baina zeukan irteerarik, eta bestia itxatu zuen eskaeria hainbeste nahi du zuen parte hartzea eta batzorde hortan egotia, planteau duzun beste puntua eta ordu bete atzeratzeana neurri hartuta dago eta herritarren batzordeak eskautako moduan azaldeko zeitxardetan itxen die. Aste hartetan, lurraldiak eta herritarrenak kalendarioan txokitzen zebenian, 2 asteko solapiarekin planteau die, hain zuzen EJ-ko taldekideak parte hartu ala izateko. Zene dutena da, eskadutako puntuak banan-banan aztertu eta alzien guztiak txertatu ditugule egute gizan. Eta zeuen kideak egon alizateko aldaketak indiela. Egisa da, zinegotzi batek, momentu honetan planteutako ordute egite egunean ezin da bela egon. Baina zeuen kideak lauzate, ordezkoarekin batera arlo hortan ordezka izazatenak, eta lautik iruk egoteko aukera daukazu eta erabaki oso ez egotia. Ez da lan. Korporazio hori hau osatu zenian, gogoratuko zara Gorka, ordutegiarekin arazo bat zegoela. Eta korporazio osatu zen zuen ordutegiarekin. Gure zinegotzi bat esan egon. Kargua hartu zuen beranduago. Guri, zuzen iruditu zitzaigun, zuen momentua zen, gobernua osatzeko momentua. Zuzen iruditu zitzaigun amore ematia horretan. Baina, eguneroko martxan, kontutan hartuta, oin batzordean oso trinkotuta darela, oso egun gutxitan eukitzen dugula aukera, eta foro amankomunatu bakarra daukagula. Ez dakit nola eta gainera, antolamentu berri honetan, zuk aurkeztu zinuen antolamentu berri hau, eta esan zinuen, nahi dugu parte hartu zinegotzi guztiak.
hemen darenak, ilusio batekin etortzen die, oposizioan egon edo gobernuan egon, ilusio batekin, eta ekarpenak egiteko nahiarekin, eta hori bermatu nahi dugu. Ez duzue bermatzen. Ez duzue bermatzen. 6 hilabateko epe motz batian, posible esan beste irtenbide bat izatia. Posible esan beste aukera batzuk jorratzia. Guk aurkeztu ditugu hainbat proposamen. Ez duzue onartu. Guk zinegotzi bat kanpuan ustia, eta zuek holan ikusi beharko zinukete, da galera handi bat. Gizarte arloko zinegotzia kanpuan dau. Kanpuan dau, eta momentu honetan oso importanti da arlo hau, maitek esan duen moduan. Eta ekarpenak egiteko aukera urratu egin dituzue, ukatu egin diozue aukera hori. Eta begebistan dau, gaitasuna badaukala egiteko proposamen horiek egin dituela, eta zuek horietako batzuk gehitu dituzue zuen aurrekontuan. Orduan, nola da posible bere balorea erakutsita, bere goguak erakutsita, bere nahia erakutsita, ukatzia bere batzorde horretara jutia. Eta ukatu itxen dituzue. Eta ez dau besterik, Eta horrela jokatu duzue, eta ez duzue bilatu beste aukerarik, beste irtenbiderik, 6 hilabeterako, ez legealdi osorako, 6 hilabeterako, ez zenuten nahi, eta ez duzue bilatu. Beraz, gizarte arloko zinegotzia, aditua dana, ezagutza daukana, eta ekarpenak egiteko nahia daukana, eta holan erakutsi du, kanpuan dago, zuek horrela erabaki duzuelako. Ez guk, zuek. Bueno, esan dako moduan, bada irailean zeuek zinegotizak ez izendatu izan daren ondorio bat, bere momentan bazegoan aukera adosteko eta saiakera egin ginuen. Ondoren izendatu zuenean saiakera egin dien moldatzeko alzan guztia eta egisa da, mugatuta gelditzu dela eta egongo da modua aldanian elkartzeko eta definitzeko. Bitxartean, jakinda badauzkala aportazioak itxeko dudabarik beste mekanismo batzuk badare, eta zuek momentu honetan parte hartzen ez zuen moduan, herritxarren batzordean, baina jarraipen itxen dotzazuen moduan, eta ekartuen gauza batzutan indozuen moduan, bide hortatik herritxarrenetan egoten hasiko bazinate, seguro beste zinegozio nahi aportazio ondixo behitzeko aukera eukiko lukela. Eta gure aldetik ez dugu aportazio horretana jasotzeko oso prest, eta aldanian, ordute gisa eta egute gisa, danon biharretara moldatzeko prestutasun osoakin. Ez da ondorio bat, guk hartu ginuelako erabaki bat parte sartzeko. Ondorioa da, planteamento berri hau, 3 batzordeko planteamento berri hau, gehiengoarekin onartu duzue. Gehiengoaren gehiegikeria da. Besterik ez, eta horren ondorioa da. Ez da guk hartutako erabaki baten ondorioa. Oker zaude, ez da horrena. Da, zuek erabaki zinuen, erabatian egitea, erabaki zinuen eta pleno areto honetan, onartu zinuten aztertzeko nahia zen neukatela, eta urrian egingo ginuela, eta horregatik esan izendatu lehenago. Bertan bera geratu zen nahi hori, eta ez genuen ezer lortu. Baina, de aquellos lodos, estos limos. Eta ez dau gure teiatuan pelota hori. Ez da gutxiago ere, gobernuari tokatzen zaio, bilatzea foruak oposizioarekin egoteko. Gobernuari tokatzen zaio, eta gobernu honek ez du ahalegin hori egin. Esan dako moduan, errepikatzen du saiakeria egin da danon uztartzeko eta hurrengo aukera daukagunean saiatuko ba, danon biharretara egokitzen. Kontxi hurrengo puntuan, zedaz. Bosgarren puntu esan, lakeixaren hitzarmena luzatzeko proposamena, o lakeixarekin barkatu, eta hitzarmen hori da, 3. adinarekin erlazionatutako hainbat ekintza burutzeko eta proposamena izango litzeke. Hitzarmen hori onartzea eta alkateari almena ematea sinatzeko. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagori Ñurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnel Eruarizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Gobernuak holan bultzatuta, abstentzioa.
Maite Agirre, Abstentzioa. Jose Balander Arregi, Abstentzioa. Irune Galarraga, Abstentzioa. Ester Ortide Zarate, Abstentzioa. Joseba Elosua, Abstentzioa. Alberto Alonso, Alde. onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 6 abstentziokin. 6. Caritas elkartearekin hitzarmena lokal baten erabileraren inguruan. Lokala da Martoko eskola zaharra eta baita diru laguntza bat jasotzen da han burutzen dituzten ekintzek aurrea ematen laguntzeko. Bozkatu ingo dugu. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzábal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Inurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itxasnelo Arizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Elena Lete, Gobernua nola multzatuta, abstentzioa. Maite Agirre, Abstentzioa. Jose Balander Arregi, Abstentzioa. Irune Galarraga, Abstentzioa. Ester Ortide Zarate, Abstentzioa. Joseba Elosua, Abstentzioa. Alberto Alonso, Alde. onartuta gehatzen da baita 10 aldeko botokin eta 6 abstentziokin. Lokatza ziklista elkartearekin hitzarmena lokal baten erabileraren inguruan. Ematen zaio Koldo Elizalden udalak duen lokal bat erabiltzeko aukera. Proposamena da hitzarmen hori onartzea eta alkateri ahalmen ematea sinatzeko. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzábal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Inurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itxasnero Arizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Elena Lete, Gobernua nola bultzatuta, abstentzioa. Maite Agirre, Abstentzioa. Jose Balander Arregi, Abstentzioa. Irune Galarraga, Abstentzioa. Ester Ortide Zarate, Abstentzioa. Joseba Elosua, Abstentzioa. Alberto Alonso, Alde. onartuta gehatzen da baita 10 aldeko botokin eta 6 abstentziokin. 8. Olaso Dorrea Fundazioarekin hitzarmena hainbat gairen inguruan, alde batetik bisita giatuak ekia arautzen da Olaso Dorretxeari eta gero baita sari baten antolaketan bi irakundien partizipazioa. Proposamena izango litzake hitzarmen hori onartzea eta alkateri ahalmen ematea sinatzeko. Gorka Artola, Kontxi, nik bozkata horretik hitza hartu nahi kanu. Bale, puntu honetan bai, aurrekoaren mezu berdina, bai, esan dugunez, 13. puntora arte mezu berdina, bai, ez dugu aukerarik izan batzorretan parte hartzeko, beraz, gure bozka horrek eraginda da. Baina, horretaz gain, kasu honetan, orduan eta larrixaua iruditzen jau, bai, eta lehen esan dugun hitz horrek, nolabait, gobernuak gehiengo osoarekin bozkatzen da, agintzen da bela, honetan argi geratzen da, bai? Nola da posible hitzarmena onartu aurretikan, prentsa horreko baten, esatea, martxan hasten dela proiektua, martxoan irekiko dela, hitzarmena gaur onartzen da. Badakigu gehiengo osoa daukala bildu, baina gaur onartzen da. Baina prentsan ja, esan hastian agertu zen, ez? Hori nola da posible? Nola da posible hitzarmen bat onartu aurretikan, prentsan eitzia, esan ez ja martxan ipiniko dala, martxoak bederatzean, ja egunak da dana daka, eta ez hori bakarrik, ez dauka hori bakarrik, nira
aipatu dozun beka usten dut. Beka sari beka sari horren banaketaren inguruan, gonbidapena be badakau. Orduan, gaur onartzen dugu, baina ja badakau gonbidapena korreuan, prentsan ikusi dugu onartu dela, bai argi dakau batzordetik pasau zala, baina onarpena gaiari gaur emote jako, bai? Eta, ez dakit, prentsaz enterauga bebai, prentsaz eta gonbidapenean bebai enterauga zein emote jakon sarixa, ez dakit, hau ez bada gehiengo osoarekin gobernatzea ez dakit zer dan. Bentsat, parte hartze duen gobernu baten eredua ez. Eta, gero, bebain gehitzean nahi nuke, prentsan alkateak esandako hitz batzuk, bai? Ez dakit turismoa ditu moduan esaten da ben, alkate moduan esaten da ben, baina bai nahiko nuke irakurtzia. Segure oso deigarri zein jau. Gorka alkatea ere pozik azaldu zen akordioarekin, komila artean, kakotxa artean. Oso interesgarria den turismo eskaintza zabaltzera datoz bizita gidatu hauek. Eta espero dugu herritarren nahiak asebekteko dituela. Jarraitzen dago espitxak, bai. Nola da posible hitz hauek helaraztia oraindik turismo plana ez badakagu? Osea, gogoratu da dago, ondala 2 urte, ondala 2 urteko aurrekontuetan, guk eskatu ginuala gure emendakinetako bat izan zala San Pedroko gaingen proiektua martxan ipintzia, bai, gaingak bizitagarri etxeko, eta esan zozkuen turismo plan bati lotuta egon biako litzakela, eta aukera horraztertuko litzakela. Eta, gero, pandemia garaia izan da, pasau dana, eta, turismo plan hori, abenduan ez lehitu zen, bai? Eta, ordan, uste dut, 4 hilabeteko epian, edo 6, berdin jat, iritsiko dala. Aurtengo aurrekontuetarako, 2021 bateko aurrekontuetarako, emendakin moduan sartu ginuan hau, eta esan zozkuen, turismo plan horrek aztertuko zebala, eta turismo plan horretara lotuta geratu zen nolabait gure emendakin. Eta horren guk esan ginean, ikusiko dugu esaten dabe, eta gainera esan inotzan etorri, datorren urtean proiektu honekin etorriko gara, eta barren ginean, eta hor geratu zen. Baina nola da posible hitz hauek esatia Olaso dorrearen inguruan, eta aditu gara Olaso dorreko bizitak, nola da, zabaltzea, eta espero dugu, herritarren nahiak asetuko dituela, eta oso interesgarri izango dela turismoarako. Nola gara gai, turismo plan gabe hori baloratzeko, eta ez gara gai San Pedroko gaingen bizitak interesgarriak izango dian baloratzeko edo ez. Osea, itxik batek, itxon behar turismo planari, eta bestiak ez. Ez dakit gai horren atzetik politika dagoen, edo zer dagoen, edo gobernuko berente baten eta garden baten jokabidea dan, baina, desde luego que gobernu honek osoko gehiengoarekin gobernatzen da dela argi geratu da. Eta gainera, beste zalantza bat, nola da posible aktibitate proiekturik aurkeztu gabe, martxoak 9an, Monzonen etxeko ateak irekitzea. Nola da posible? Hau dela benetan harrigarria. Aktibitate proiekturik aurkeztu gabe, nola da posible, Monzonen etxeko ateak irekitzea. Hori bestu gulertzen. Ez dakit politika dan, adituak dan, edo estepsino bat dan, baina hori bependiente dago. Eta usten dut argitzeko gai badela. Lehenengo puntotik hasitza, da nik uste dut, plenoan hitzarmena onartu horretik publiko izan, baina honen lanketa oso atzera dator, eta oso atzetik dator, proposamenak egin ziren, hitzarmen zirriborro bat oindala 2 hilabeteko plenora ekarri zen, haren gainean moldaketa bat izan, konpartiu zen, batzordetik pasau zen, eta batzordetik pasau ondoren izan publiko, fetxak be nahiko estuak zelako. Bai, egisa da, gaur onartuko da hitzarmen hori, onartzen baldin bada, baina, desde logo, egisa da, denborak ala behartuta neurri baten, publiko indala herrialde mailako fundazio batekin sinatzen den hitzarmen hau, plenotik onartu horretik, beste hainbat eta hainbat kasutan publikau den moduan, aurretik landuta zerenak dudabarik, eta kasu honetan batzordiaren oniritzisakin plenora zetorren gai bat esan.
turismo planari jatu nahi epamena, behin da berrez aitzatu dugu, nik uste dut 2008ko aurrekontuarek landu ziren plenoan bebai, 2021ko aurrekontuak landu ziren plenoan gai berdinarekin jardun zinuen, eta uste dut azalpena oso simplea dela, 2008ko aurrekontutarako lanketan, hartu zen konpromisoa turismo plan balantzeko, eta horren baitan beste hainbat proiektu egokizak ziren eta aurrera eta gabia ziren aztertzeko, eta aurrekontu eretan bertan planteatu zen proiektu hau garatzen hastea eta aurrera etaratzea. Eta uste dut, bi konpromisoak aurrera eruaten gabitzela. Hau landu da fundazioarekin, momentu honetan herrixaren ondare bat, herritxarrek ikusgai eukiko dabe, eta uste dugu hori oso baloratzeko kontua dela, eta aldi berian paraleluan landu da turismo plana, esan dozu moduan esleituta dagona, eta laiztar eukiko duguna Bergarako turismoa indartzeko erramintxa bat gehiago, Olaso Dorrearekin batera. Eta uste dut zentzu horretan guztiz positiboan baloratzeko kontua dela bisak. Bueno, nik 3 puntu aipatu ditut, zu bakarrik bi erantzun doztazu, eta, bueno, nik 2 puntu horretan aipamenak etxan ditut. Bai, oso atzetik dator, eta egisa da, batzordetik pasauzala lehengo proposamena, bigarren proposamena, inkluso plenora etorri zen, baina gaur onartzen da. Ez da batzordean onartzen, gaur onartzen da. Eta bestetik, aizaten dozu, turismo planak, beste hainbat proiektu bai jasoko dituztela, bai, eta ez dagoela zalantzarik, hau interesgarria izango dela, beste hainbat proiekturen munduan edo. Guk ez dugu zalantzan ipintzen proiektua, bera. Guk zalantzan ipintzen duguna da gobernuaren koherentzia. Aipatzen proiektu batzuk, bai, joan behar dia lotuta, gobernuari interesatzen jakon proiektu batzuk, bai, joan behar dia lotuta turismo planera, baina oposizioaren ekarpenak, ez barkatu alderantzera, liabenez. Gobernuari interesatzen jakon proiektuak aurrera taratzen dituzue planak alde batera utzita, baina oposizioaren emendakinak, eta bat San Pedro, eta 2 urte goiaz eskatzen berdina, turismo planari lotzen jatzue. Eta batane, bai, horrela da, gorka, ordan, gehiengo osoarekin gobernatzen dozuen eredu da. Eta, bueno, 3. galdera erantzutea gustauko jaten, ez? Nola da posible aktibitate proiekturik aurkeztu gabe irekira data bat aukitzia, ez? Fundazio batek eta erakunde batek, ez? Nik usten dut, ez dakit jakintasunaren ondorioz da, baina oso harrigarrixa pentsatzen jatau. Eta oso larrixa horrela bada. Behiratu jako nukeen kontua da, momentu enten ez da bat informazioarik, fundazioak eraikin hori be zegoeratan daugan, ikusten aktibitate bat badaukala aitortuta, horrek turismo erabilerarekin ustargarria dan edo ez, uste dut nahiko nabarmena dela izan daikela. Behiratuko dugu eta argitzuko dugu. Eta bestearekin aitzatzen dutena, ez da baldintzatu edo, ez da bisak paraleloan lantzen jundie, eta bigarrenak erakutziko hau ez bakarrik hangen proiektua, beste proiektu interesante batzuk maigainan jarriko ditu, eta jumeakoa garatzen, udalak eta komenigarri ikusten daben neurrixan. Alabe, esan dakoa uste dut badala momentua egokisa dela, konfinamentu perimetrala bukatuta, eta datuen arabera emoten dau Laiztar provintzia artekoa bukatuko dela, hobetzen baldin bagoiaz bintza, eta horrek emoten dozkula aukera batzuk segurazko turismo aldetik indartzeko gure herrisa, eta pauso horrek emoten jarraitzu beharra dukagula. Eta beraz hau, badator aurreti daukogun eskaintza hori osatzera, eta positiboa dela uste dut. Nik uste positibo izango dela, ez dut kolokan ipintzen. Baina benetan, ez dugu irakurri hitzarmena, baina gauza asko dare hitzarmen honetan. Gauza asko dare, eta nik uste Bergarako herria jakin behar du. Enteratu gara prensatik. Webgunean badau, Olaso Dorrearen webgunean ere badago, eta gure ikurra badauan saridunen laguntzarekin ezakitori zuzena dan. Niri ezai zuzena iruditzen, zuri kontxi? Pleno honetatik pasau barik? Horren jakitun ez nitzen, baina hitzarmen honetan nolabait ontzat ematen deu, jadanik erabakita eotea, ez dakit zein dan saridune, ia sari hori aurtengoa bentzet banatuko dela, eta ez dela banatuko komite moduko baten bitartez. Horreaino, ez dakit gehiago. Nik ulertzen dut, Bergarako
udalaren armarria eta ikurra hor agertzen baldin bada, nolabait aitatasun bat erakusten duela. Ulertzen dut, eta holan ez baldin bada, web horri horretan... Zer erakusten duela, barkatu? Aitatasun bat erakusten du, babesa erakusten du, lanketa bat egondala erakusten du, adostasun bat egondala erakusten du, eta nik uste, akordio hori udalbatza honetatik atera biazala, oso larria da, oso larria da, oso larria da. Gehiengoarekin gehiegikeriak, hau da eredua. Hau da eredua. Eraman duzue zure gehiengoa, onartu duzue, landu duzue, eta aurrera eraman duzue. Eta hor daukagu, saridun bat, nik ez daki zein dan, probablemente oso egoki izango da, baina benetan penagarria da holan aukeratzia saridun bat. Penagarri, penagarri. Zagi zuzena dan edo ez dan. Zagi nola dan posible. Berriro esaten dut, hitzarmen honetan gauza asko dare, gauza asko dare. 3 bizitak egingo diela, ian 3 bizita. Ez dakit nori erantzuten dion, nik ez dut esaten interesantia ez danik. Esaten dut, Bergarako ikuspuntutik ez dala landu, edo hemen behintzat ez da adierazten landu danik. Ez da adierazten. Ez dakigu segunetan. Ez dakigu nola moldatuko dan. Ez dakigu zer erakutziko dan. Ez dakigu zer erakutziko dan. Erakusteko esparrua zein dan ez dago adierazita. Ez dago adierazita. Nola da posible? Nola da posible izatea interesgarria danik, eta nik ez dut esaten ez dala. Eta ez egon zehaztuta ze erakutziko dan. Nora helduko dan jendia. Bizitariek ze aukera izango duten. Eta Maitek esan duena, aktibidadeko proiektua, nik behintzat hirigintzan ez dut ikusi. Ez dakit landu dan, ez dan landu, tramitatu dan, edo ez dan tramitatu. Nik ez dut ikusi hirigintza lurraldetasun batzordean, eta horretara bagoiaz. Bizitariak sartuko die eta sartuta dare eta guztiz, nik ikusi dut web horrixan. Egunak dare eta orduak dare. Eta udaletxe honetako agintariek ez dakite proiektua dagoen edo ez, aktibidadeko proiektua dagoen edo ez, onartuta dagoen edo ez, neurriak hartuta daren edo ez, benetan hori esaten duzu Gorka. Esan dago moduan, nik uste dut, badarela jokadio batzuk ez dina zuzenak eta ez de logo kasu batzutan esatia prentsaz jakin dozuela gizurra danian, ez du uste zuzena danik. Eta aitortu jako zuala dela, aurretik esan dago moduan gaizarrenda baten plenorako egon danian, moldaketa batzuk behar zienian, da moldaketa horrek ezer publikoin baino, astebete aurretik esko artean zeukazuenian. Bestia be, esan dut, behiratu jako dugu, zela dukagu, eta agertze egon lizke, eta izan duzuna, webgunean adibidez, udal logua egotia gaur hemen onartu horretik, akatz bat da. Egisa da, esan duzu moduan badala elkarlan baten ondorio, eta hainbat lekutan inongo hitzarmen edo erabaki bareko elkarlanak be suertau izan die. Kasu honetan hitzarmen medio egonda segurazko zuzenena, webgunean itxoitia esan hitzarmena onartuta egon arte. Egon lehizke akatz batzuk, ez dute ugatuko. Baina horrek esan dako moduan ez dago esan nahi proiektu bere interesanti ez danik, eta nik uste hortan jarri behagula atentua. Bergarak itxitxe eukideaben ondare bat, herritxarrendako zabalik eukiko dugu eta eukiko dugu aukera dorria ezagutzeko, ikusteko, eta hori dana herritxarrendako zabalik eukitzeko. Baina Gorka, guk ez dakit igual ez da argi geratu, igual ez dugu zalantzan ipintzen dorre honetako bizitak Bergararentzako eta Gipuzkoarrentzako eta mundu guztiko turistentzako interesgarria dan edo ez. Ez gare hori diskutitzen edo ez dugu nahi hori eztabaidatzea. Ez gare hori eztabaidatzen. Eztabaidatzen garen adia akats horrek. Nola da posible aktibidade lizentzia aktibidade proiektua aurkeztuta ez izana, nola da posible prentxan aurreko astian publikauta egotea. Bai, gu jakitun gare, lehenengo zirriborroa oindala ez dakit abenduan edo pasau zan, eta bigarrena ointxo utzaian uro pasau da. Hori bai,
baina gaur onartzen da. Eta horretarako dago osoko bilkura. Eta horreitzik aurreko puntuetan esan dut, gehiengo osoarekin gobernatzen dozuela. Eske, hau da horren eredua. Gehiengo osoarekin gobernatzen dozue, publiko indozue prentxan, esan hastian. Webunean, fundazioko webunean, udaletxeko logoa bizitak guztia publikatuta dago. Eta gaur onartzen da, gehiengo osoarekin gobernatzen dozue. Eta hau da, argita garbi eredua. Eta ez esan akatsak egon bai, egolik edia. Baina ez hau da akats oso larri bat. Honik entzejatze autoridadia, osoko bilkurarik entzejatze autoridadia. Eta hori bai da, hori ez da akats bat. Hori akats bat baina oso egixo da. Gainontzekoak akatsak izalek edia dadoz. Baina hori ez da akatsa, gorka? Osoko bilkurak bere pixua daka eta hemen hartzen dira bakixak. Naiz eta gehiengo osotasuna izan bildu, hemen hartzen dira bakixak. Inungo zalantza barik. Eta guk ez dotzau inoiz legitimitaterik kendu udalbatza honi. Bada salagarrixa udalbatzak eta udalbatzako kide guztiak informaziorik ez dauken inguruan, ez dauken gai baten inguruan publikazioak itxia, eta hori gertau izan da udaletxe honetan hainbat eta hainbat aldiz. Kasu honetan, zabizten esaten da, informazio guztia eukitxape plenotik erabaki bat irmoa izan aurretik publikau dela. Ados. Baina ez daigun benetan fokua hortik kendu. Informazio guztia zuen eskuartean eta udal batzorde baten pasa ondoren inzan publiko. Beste barik, uste nahikoa eztabaidatu dugula eta bozkatzea tokatzen dela. Uste ez, Gorka, sentitzen dut, baina gezurtera ditzia ez zaite atzegin. Nik ez ditut gezurrak esan. Ez ditut gezurrak esan. Prentza bidez ezautu zinua esan zinuen eta hori gezurra da. Ez dut gezurrak esan. Hemen onartu itzen da. Eta onartu barik kanpoan dago. Kanpoan dago eta leku guztietan dago. Web horrixan, prentsan eta dana. Eta hori holanda. Eta hori holanda. Bai. Batzordera gauza batzu jungo ziren. Zirriborrua? Bai, hori da, sariduna be bai, Ainoa? Sariduna be bai, Ainoa? Bai, bai. Punto moduan ez behintzat. Gaizerrendan puntua zeuan honen tratamentua, eta hor, saridunaren plantamentua bazeuan. Eta esan dozu moduan, gizurra da esatia prentsa bidez jakin duzuela honen berri, informazio guztia batzorde hortan, parte hartu ez dozuen batzorde hortan, emon zanian. Eta hori ala da, beste barik, uste dut esan dako moduan, desente eztabaidatu dugula eta bozkatzea tokatzen dela. Nik uste ez, Gorka. Elena, baina neuk, Elena. Hitzarmen honetan gauza asko dare. Eta guk erabaki dugu ez jutia batzorde horretara, ez, ukatu itzen duzue. Eta foro hau, erabiliko dugu, hau argitzeko. Eta argituko dugu, hitzarmen honetan ez dagola ze esparrua bizitatuko dan. Eta hori larria da. Eta azalduko dugu ere, bizitari bakoitzaren kostua 56 eurokoa da. Ez dakit orekatuta dagon edo ez. Eta azalduko dugu ere, egunak ez dare zehaztuta. Ez dakigu egun hauek erantzuten duten bergarak daukan turismoari edo beste zehozetara. Ez dakigu eta azaldu nahi dugu. Eta pleno honetan azaldu nahi dugu. Interesgarria iruditzen zaigulako. Eta inbertsioak esaten da. Fundazioak inbertsioak egin dituela 2020an, baina ez dakigu zeintzuk. Eta hori da hitzarmen honen utzune bat. Bai, utzune bat da. Ez dakigu ze inbertsioa dien, eta holan oso zaila egiten zaigu, pentsat, erabakitzia aukeratutako kopurua egokia dan edo ez, orekatuta dan edo ez. Ez dakigu, ez dakigu, ez dakigu. Ez dare, datu horiek, eta ez dare hitzarmenian. Eta oso harrigarria egiten zaigu, sari dun hori aukeratzeko batzar bat osatzia, eta osatuko da, hemen esaten danez, batzar horretan udal bi ordezkari egotia, baina gero, kopurutan eta ekonomikoki udalak hartzen du kopuru gehiena. Ez da orekatuta. Udalaren ordezkaritza eta ipintzen dan dirua ez da orekatuta. Eta nola hori adierazi nahi dugu, pleno honetan adierazten dugu, bai? Pleno honetan adierazten dugu. Uste dugula, adierazi behar dugula. Eta utzune horiek hitzarmenian dare. Ez da jasota, ez dare landuta. Eta Maitek esan duen moduan, turismoko planaren babesa erabiltzen duzue
beste gauza batzuetarako eta honetarako ez. Honetarako presa handiz, onartu ginuen abenduan diru kopuru bat honetarako. Ondio hitzarmena, bai, diru kopuru bat gordezan 2008koa. Hori da, bueno, ez baldin bazan abenduan, ez dakit noiz izango zen, baina honetarako gordezan. Eta ondioz genekien hitzarmen honen klausula guztiak. Guzti hori adierazi behar dugu, eta adierazi behar dugu honetan, pleno honetan, ados ez gaudelako. Eta gainera, penagarria da. Penagarria da, seguramente elemento hori eta jauregi hori oso interesgarria izango litzake. Eta oso aberatza, eta ez dakigu ze bizitatuko duen jendia. Ez dakigu, hemen ez dago adierazita. Ez dakigu daren goia horiek bizitatzeko aukera izango duen gure bizitariek edo ez. Ez dakigu. Ez duzue jaso? Alabe, eta itxatzen duzu moduan bai, pleno hau bada eztabaida horrek emoteko gunia, baina lanketarako gunia zeuek behin da berrez itxatu duzuen moduan batzordea da, eta batzordeko kidiek daukazue abenduaren hasieratik zirriborro bat, eta haren gainean indako moldaketak oindala 3 bat aste bai gutxienez. Zain dutena da, plenuan eztabaidarako gunia bada, baina desadostasun horredanak aurretik azaltzeko aukera eduki duzue eta erabaki duzue zitxia. Bueno, hor dago. Lan aitzeko modua da, kasu honetan hala erabaki zinuen, izan dako moduan uste dugu eta segitzen dugu pentsatzen oso interesgarria kontua dela, aitzatzen duzun informazio adizional hori segurazko eskatu eskero be erresteko moduan baseuan, ze badago lanketa bat eta espajatzoa llegau, horre onda gabezia segurazko, baina lanketa bat inzan, hitzarmen honetarako badago lasodorriak indako proposamen bat biziten izaeraz berataz. Esan egotena da, lanketa hori badago. Eta espadago zuen jaso edo espaldimoz informazio hori izan da azkenengo 3 hilabetetan honen inguruan lanketa ekin nahi izan ez duzuelako. Beste barik esan dago moduan, eta uste dut, badala momentua bozkatzera pasatzeko eta plenuarekin aurrera jarraitzeko. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzábal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Iñurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itsasne Luarizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Elena Lete, Aurka. Maite Agirre, Aurka. Jose Balander Arregi, Aurka. Irune Galarraga, Aurka. Ester Ortiz de Zárate, Aurka. Joseba Alosua, Aurka. Alberto Alonso, Abstentzioa. onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin, 6 aurka eta abstentzio batekin. Behatzigarrena, Osintxo auzoan 54. arearen garapen industrialerako Soraluze Soziedad Kooperatibarekin hirigintza hitzarmenaren aldaketaren onarpena. Erakusgai egonda, ez da inolako alegaziorik aurkeztu, eta beraz proposamena da hitzarmena onartzea. Alkateari ematea sinatzeko. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzábal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Iñurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itsasne Luarizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Elena Lete, Aldeko boska. Maite Agirre, Alde. Jose Balander Arregi, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Alde. Joseba Alosua, Alde. Alberto Alonso, Alde. baho batez onartuta gehatzen da. Hitza hartu nahi dut. Bueno, puntu honetan erakusten dugu
nola lan egiten dugun, batzordetan nola egiten dugun lan, eta ekarpenak nola egiten ditugun. Eta hau da horren emaitza. Beste arlo batzutan ere, holan egin nahiko genuke. Ez dugu aukerarik izaten. Lurraldetasunean bai. Hau esan da, gogoratu nahi dut, proiektu honetan, EH Bilduk oposizioan zeuenean, ezala ausartu aldeko bozka bat emotera. Koldarra esan zineten, eta ez zinen ausartu. Ez zenuen apustuain Bergararen alde, eta Bergarako enpresaren alde. Eta hori aktetan dau, jasota, eta ez dago katzerik. Nik uste hau EAJ-PNV-ren apostua izan zen bere momentuan. Apostua izan zen bere momentuan naiz eta EH Bilduk ez aldeko bozka ez emon, naiz eta esan komertzio eredu hau esala zuena, eta apostua izan zen ere, legealdi honetan hitzarmena aldatzeko proposamena egin ginuenean. Proposamen hori onartu zinuten, asko zobia salako, begibiztan dau, enpresaren beharretara asko zobeto egokitzen salako, eta azken fina, gune honen garapenera asko zobeto egokitzen salako. Eta hau da horren emaitza. Besterik ez. Bueno, behin-behinekoz onartu zanean behitzatu inuan, uste egoeria aldatu dela lehenengo hitzarmena sinatu zanetik, eta Solaruzek hola adierazi zozkunean egoera bihar berrizetara egokitzeko biharra topatzen zala, guk argi geunkan hori bideratu beharra geunkala, erekin landu ginuan, eta saso ez aurkeztu ginuan batzordera aldaketak proposatu ahal izateko, lanketa emon ahal izateko, eta hitzarmen hobe bat danondako lortzeko. Bai, egisa da, EAJak proposamen batin zinuen, lanketa hori inzan eta onartu zan. Hala, behin da berriz, aipatzen duzu aurreko legealdi izan EH Bilduk hartutako jarrera, eta nik esango nuke aurreko plenuan bezan ginuara eta ez dugula jarrera aldatu, eta jarriko zut 2019ko martxuan, pleno hontan neuk hartutako hitzartzea gai honen inguruan. Aurreko ezoiko plenoaretan hartu ginen konpromisoa gaitza lantzeko, eta alaxein dugu, berben ginoan eragina jasatzen dabe erakundekin, kasu honetan bergarrekin egon ginen, eta Solaruzekin egonga bebai, Solaruzek dauken plan estrategikoa azaldu zozkun personalki, eren proiektua azaldu zozkun eta horretarako dozkan baldintzak, eta oso interesantia pendetzen jaku proiektu hori Bergaran garatzea. Hori balorauta, eta naiz eta horretarako planteatzen den soluzioa ez dan gure eredu, uste dugu oso perfekzia handi bat gehiago Bergaran planteatzea ez dela egokizena, baina plan estrategiko horri prioridadea monda balorau dugu importantia zara bentsat ez oztopatzea akordeo, eta horregatik gure abstentzioa. Orduan, lehenengo proposamena, etorri zen ezoiko bilera baten udalbatzara eta inungo lanketarako aukera barik. Geuk hartu ginen konpromisoa, geu egon ginen, udalbatzan inungo aukerarik emon barik, geu egon ginen eragileekin, geu egon ginen oposizioan egonda Solaruzerekin, hilabeteko lanketa baten ondoren, geure postura argitzu eta hemen erabaki ginuan ausardiaz, ez oztopatzea uste ginualako benetan importantia zala estrategikoki Bergarandako, naiz eta gauza batzutan ez konpartidu. Eta uste eta ausardia horrek erakusten da bera, lanketa baten ondoren, naiz eta punto batzuk konpartidu ez aurrera itxeko pausu emotia eta ez oztopatzea alako planteamendu bat. Aurreko plenuan geure jarrera aurpeiratu zozku zuen, eta nik insistitzen dut, orduko koherentzia berdinarekin, momentu honetan planteamendu estrategikoa zen aurrera itxeko eta aurrera etaratzeko konpromiso hartu ginuan, Solaruzerekin maigainean jarri ginen, eta
kasu hontan, eta hor da diferentzia handi bat, zegoi oposizioko ikuiden moduan, denboraz planteamentua helarazi, lanketarako aukera emon, zuen aportazioa maiganean jarri, eta danon oniritzisarekin ekarri ginuan, plenoaret honetara erabakitzeko hitzarmen hau, hitzarmen moldaketa hau. Lehengo onarpenian eta gorkuan be, boto aldeko bozka guztiekin horrera indabena. Abstentzio bat ez da aldeko bozka, Gorka. Eta hori egin zinuten, abstentzio bat. Sorpresa sartzen dut, denboraz planteamentua egin duzuela. Neri planteamentua iritsi zitzaidan ostegun batian, eta guk, asteartean, gai izan ginen, planteamentua aztertuta eraman, beste planteamentu bat planteatzia hitzarmenera, asko sobia zana, eta onartzia berez, denboraz, ez dakit nik, hau entzuteko jaioa gara ba? Denboraz, entzun da zuen proposamenak, eta zuen proposamenekin moldatuta udalbatzea ekarritza. Uste dut irreputablea dela, margenak emoten dago eta proposamenak aldaketakin ekarri zanak alaxea dirazten dago. Urrengora, Kontxi, mesedez. Ez, Gorka, gogoratuko dizut, zuk ekarri dituzun ez dakit egokia dan, ekartzia alako grabaketa bat, baina zuk ekarri duzun grabaketa bat, aurreko pleno batzutan be gaia tratatu zen, eta leporatu zen iguten, 4 eguneko epia eman da, ezala posible onartzia. Gu 5 eguneko epian, planteamentu ekarri ginuen, hobetu genuen, eta planteatu genuen, beraz, egunaz egun. Urrengora, Kontxi, mesedez. 10. puntue, udal ondasunen zerrendaren 2019ko zuzenketaren onarpena. Uste ez bidali genizuen, besterik gabe bozkatu ingo dugu. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzábal, Alde. Cristina Marquina, Alde. Juan Luis González, Alde. Nagore Inurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itxasnero Erizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Elena Lete, Alde. Maite Agirre, Alde. Jose Balander Arregi, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Alde. Joseba Elosua, Alde. Alberto Alonso, Alde. Baho batez onartuta gehatzen da inventarioaren zuzenketa. 11. Bide publikoan terraza jartzea arautzen duen udal ordenantzaren aldaketa. Proposatzen da 2 artikulo eraztea ordenantza horri, nolabait albideratzeko egoera ez ustekotan, nolaritan neurri ezoizkoak hartzea, eta aurrea jungo balitz, erakusgai jarriko litzeke 30 egunez, eta ez balin bada alegaziorik aurkezten, behin betirako onartuta ulertuko litzeke berriro ona ekarri gabe erabakirik. Bozkatu ingo dugu. Kontxi bat. Bai, Kontxi, mesedez. Barkatu. Aurre, Irune. Bai, badakatitza, bai. Bai, horrela. Bai. Entendo zazue, bale, eskerrik asko atzaldeon. Bueno, nahiko nuke, nahiko ginuke puntu honetan, gobernuak jarraitzu daben prozedura zalantzan jartzia. Uste dugu, ez dela trazabilidadia errespetau. Lehenengo gai hau lurralde bilera batian landu zan, zinegotzi batzuekin, eta ondoren pasau zan ondoren antolakuntzako batzordera eraman zan onarpena. Zuek badakizuenian batian parte hartzen da benzin negotzisa batzuk izan ziala, eta beste batian beste batzuk hartzen dugula, ezta? Gainera esango bazinue ez zeuala batzorderik, presa zeuala,
baina urrengo astean, hau da, antolakuntza batzorde eta horre laubos bat egunera lurralde batzordia ospatu zen. Orduan, pentsatzen dugu, logikuena izango zala bertan, ez da? Lurralde batzorde horretatikan pasatzia, ero onartzia, baina esan holaxen izan. Ez dakit, despistian, iluntasunian murgildutako gobernu baten eredua ero jarraitzen dozuen, baina benetan ez dugu ulertzen. Gainera, bertan oin proposatutako dekretua, ero zirriborrua da, ez dakiu zer dan onartuko dana, eta horretarako deitzu izana bilera bat izatera, berriz, ez dugu ulertzen, esaten eban bezala hasieran honek jarraitzu daben trazabilidadia, ero... Azalpena nahiko simplea uste dala. Bada administratiboki antolakuntzatik dagon eta lurraren okupazioa bertatik eruaten den prozedura bat, azkenengo berrantolaketan alaxe gelditzuta, eta hor bazeren bi plantamendu gaur hona datorrena, eta da ordenantzaren moldaketa puntual bat itxia habilitatzeko egoera berezi honetan neurri batzuk alkate dekretu sartzeko aukera, eta ondoren ordenantzaren berrikuspen baten sartzea. Eta bestia, basan lurraldearen espazioaren okupazio hori ze formatan emon bidan eta horren inguruko lanketa teknikoa. Eta lanketa tekniko hori espazioaren okupazioarena lurraldeko batzordea ikusten ginoan lantaldia osatzeko lurraldeko batzordekideak egokixabak izan zikela eta hala planteago ginoan. Oina itxatzen dozuela, igual planteagarri esan eta ez dut ukatzen, igual bi arlotako kideak elkartuta aproposa izan zeikela. Baina basan bat prozedura administratiboa eta ordenantzan onarpenak aldaketa puntualau eta gerorako lanketa bideratzea eta bestia neurri berezi horrek lurraren antolamentuan okupazio horretan nola eragiten daben teknikoki lantzea. Bi horrek zen desberdintasuna. Inundik inora ez borondatia desde logo, ez erreskutatzerik edo trazabilidade hori galtzerik. Hala izan baldin bada, hobetu da egun hori, baina esan dako moduan, basan bi esparroa eragiten dotzena, bat maila teknikoan lurraldeari oso lotua, eta ustot hori ukaezina dena, eta bestia administratiboari dago gizona. Nik bai jarraitzea edo gehitzia ez, eta gorkak anera usten dut ondo azaldu da bela, bai? Darela bi bilbide, bai? Batetik handala irizpideak lantzekoa, bai? Hori indala lurraldeko bilera hartan izala, eta bestia administratiboa, bai? Eta hori da pixkat, salatzera edo salatu nahi dutena, bai? Administratibo hori. Gaur hemen onartuko dana, ez banago oker, bai? Da, ordenantza horren, ordenantza horretan txertatzia parrafo bat, bai? Non ahalbideratzen daben alkatea, dekretu bidez, irizpideak zehazten, hemen bebai, parte hartze hori bebai, zalantzan ipintzen dugu. Hemen, isa urte bete goia pandemia hasi zanetikan, martxoan hasi zan, eta urte bete berandu hau, ahalbideratzen dugu alkatea, ordenantzetan ahalbideratzen dugu alkatea, irizpideak dekretuz onartzeko. Ez da horrela? Ez da hola, eta uste dut oso nabarmena dela, da alkate dekretuz ezarritzako irizpiden gainean baimenak emotera. Ez litzake alkateak asontan neu izango diskrezionalki emongo litzuzkenak. Ezarritzako irizpide batzun gainean eta teknikoki aztertuta, eta baldintza horrek lan maiortan landutakoak izango lirake, zirriborroa daukazuena, zirriborroaren moldaketa eta ondio txertaketa batzuk itxeko pendientearen eta jakinian zaetena, eta irizpide horren gainean alkate dekretu onartuko lirake. Ez litzake alkatu izango, dekretu bidez onartuko litzuzkena. Ustot ezberdintasuna nabarmena dela. Atzalde hon denoi, ez dakit, egia esateko nazte galante ikusten dut historia honetan, ez? Zaitik egiten dugu bilera bat teknikoa, gero administratiboki aurkezten da beste elementu bat, handarenek ez dutela ulertzen, nola esan da,
Eta oin, eman behar dugu baimena dekreto bati, jakin gabe baita ere, hola esan da, dekreto horren atzian zeon lehiken, ez? Bai, esan egin duzu, eta, sinistuko dugu, lanketarako, gelditzen dala, ez da, tarte bat oraindik, baina, kurioso da, zela gestionatu dan, hau, Eta ni personalki bueltatzen naiz igual abiapuntu batera dala hori, ez dakit komisioen eskema ez da bat ere operatiboa. Eta normalena izango litzateke, teknikoki onartuta dagoen, zirriborro bat, administratiboki gestionatu eta gero plenora ekarri. Eta hortarako, esan dugu 9 hilabete gutxienez. Eta, presan gaudela, presan dare, azken finean, kalian darenak, ez? Tabernariak. Baina, administratiboki nik uste nahiko liauta gaitzela. Eta, puskat teknikari edo puskat aipatzen, bai ikusi dugu sorpresaz, puskat, gaur egun bidalitako zirriborro, ez da? Izango da, azken finean, dekreto importantena izango da zirriborroa. Zeren, eta, egin genuen bileran, nik uste, niretzat betat garbi gelditu zen, helburu politikoa, bi talde, ez da, bai gobernuak eta bai oposizioak, konpartitoa zeukagula, eta zen azken finean, alik eta mai kopuren handiena, eskatzeko edo jartzeko aukera ematea, ez? Eta, eskema horrekin adose onda, gero, sorpresaz ikusi dugu, zela, borradore horretan, gauza batzuk ez die kontuan izaten, eta beste gauza batzuk oso murriztuta gelditzen dira. Adibidez, planteatu genuen, neurri baten, strukturak ez behin betirako agian, baina bai semi-permanente moduan edo planteatzea. Hori zuzenean ukatu itzen zaio, eta nik uste hemen kontraesan bat daola gainera. Zaitik, gaur onartzen den puskat baimenean ikusten da elementu bat dela 2 urteko epea amortizatzeko ikusten dela. Ados, baina ez dakit ze amortizatu behar den. Zeren eta azken finean, estrukturak baldin badie, nik esango nuke, eguneko kentzekoak eta jarraitzeko ahalmena eskasakoak, amortizazio horren kontzeptua, nik harrituta gelditzen naiz horrekin. Kontrasean bat ikusten dut. Helburua, adostatutako helburua bai planteatzen da, baina gero errealitatean, nik uste hor ez dala ondo lantzen, ez? Orduan, hor da ere karpak, hor da ere haize kontrako elementuak, horiek danak izan behar die, egunero mugitzekoak. Orduan, nire ustez, horrekin bakarrik ematen diogu lana, ez da? Azken finean ostelaritzari, eta baita ere, bileran komentatutako arrisku, leizken arriskuak, gaizea eta, hor gelditzen die. Eta bai gelditzen da elementu bat dela, egunero mobidu behar die gauzak, hola esaten da, ez da, borradoretan, eta hori nekez izan daiteke elementu batzukin. Jarraitzen geha, oingo eskemarekin, mai txikixak, eta toldo edo sombriak, edo bestela, hori da naukatuta gelditzen da, eta hori harritu etxen gaitxu. Beste puntu bada, eta nik uste ados ginala denok, aukera horrekustea, batzutan maiak 3 aulkikoak izatea, eta beriztea, 4 aulkikoak eta 3 aulkikoak, azken finean malgotasun gehiago izan daitezen, mai gehiago jartzeko. Momentu enten, badakigu, bakarrik 4 lagun izan daikela mai batean, eta agian, batzuei, interesatu barkatu. Ingo zaie, mai kopuru gehiago jartzea, eta esain beste aulki. Orduan, hori be ez dugu ikusten, ez dakit, galdu dan hori. Gero, beste elementu bat, kurioso ditzen zaigula da, aipatzen dela, okupazioa egongo dala, eta, ez dakit, logikoa dirudi, urgentziazko epean murrizten den dekreto batek esatea tasaren menpe dagoela. Kriston kontra esana ikusten du. Zaitik, esaten duzu, oain arte, kendu indie tasa horiek, ez? Bale, nik uste edo bitzatuko laulertzen genuen, horrekin jarraitzeko asmoa bazegoela. Eta sartzen da elementu hau dekretoan, orduan esaten du, ez dakit, emergentziazko egoera aurre itxeko baldimada dekretoa, segaiti dago jorreita, ez? Nahiko bitxi.
Eta agian potentena da, hor komentatzen da, bigarren xedapenean, azken finean hartuko dela erreferente moduan ezin dela gaindituko puruz, joan zen ekainean finkatuta udalak proposatutako mai kopurua. Eta horrekin, ez dugu ulertzen zergatik sartzen den hori. Zaitik teknikoki bere garaian egin zen planteamendu bat, ondo leikela ez, baina bai askok agian ez dute ondo aprobetxatu hori. Askok esaten du tabernariek. Eta logikoagoa dirudi, punto zero, azten baldin magea, ematea denei, nahi duten eskarea itzeko, eta gero teknikoki ikusiko da. Txautik gaur, dekretontan ikusten dien elemento batzuk, ez die berdinak. Hordak, ez dugu ulertzen, zeraitik esaten da, tope, ekainan jarri zanak, eta lantzen da. Hau, ez dugu nik bintzat ezin dut ulertu. Soberan dago, nire ustez puntu hori. Aukera beharko lukete, eta hola esaten da dekretoan, baimena hitzeko onartutako elementu berriekin, eta agian konfigurazio bat ezberdinekin. Gainera jendeak, 6-8 hilabeteko esperientzia badaukat bere terrazan, eta seguro erek guk baina askoz be pentsatutagoa daukela zer jarri eta zehaz. Ordan, gelditzen die elementu asko lanerako oraindik, eta lana hitzeko prest. Baina bai puzkate harrituta ikusten dugu ze atzera pauso eman duen azken finean borradore hau aste beten, ez dugu ulertzen. Nik ez duten ulertzen da gaurko planteamentua, ze uste pleno ontara gaur ekarrian puntua ez dela dekreto horren borradoriaren eztabaida. Da ordenantzaren aldaketa bat, gero, zirriborro fasean dagoen dekreto horretan eta soin konpartituta dagoen zirriborroa proposamenak itzeko, gaur bota dituzun dana maigainean jarri eta aztertzeko, egisa horrekoan batzuk planteo ziela eta konturatu galageu zirriborroan jasoztiela eta horrek eskatuta dauzkagu txertatzeko, eta beste batzuk onetxeatzen zinuzena maigarnean jarri eta eztabaida gai die. Baina gaur ekartzen dana maigainera, plenora, da ordenantzaren aldaketa bat, egoera berezi honetan alkate dekretu bidez, zirriborro fase horretan dagoen alkate dekretu horren bidez, ahalbidetuko da bena malgutzia ordenantza gaur egun dauzkan aukerak. Eta lanketa hori ekainekoa oinarri hartuta, baina tolduak, olanak edo antzerako elementuak, jaimak edo antzerako elementuak erabilia izateko proposamenak bulego teknikoan mairik mai indie, sustapeneko teknikarizarekin batera, eta bilerak egin die, eta gonbidatuak izan zineten nahi izan ezkero etortzeko, auzo eta kale-eskale, ostalarizekin indien bileretara proposamen hori. Proposamen moduan, udalak indau lanketa bat taberna bakoitzean, nola planteau halko litzaken eta udalak onargarri izango litzaken plantamentu batekin, edo zirriborro hori konpartitu izan zeuekin. Eta horren gainean, ostalarizekin dako proposamena jaso die eta bideratu die. Zena egotena da, lanketa hau, bada hilabete batzutan datorren lanketa, momentu honetan materializatzeko erremintza moduan ordenantzaren aldaketa jartzen duguna, baina lanketa hori ostalarizekin be, inda neurri handi baten, ekilibroa bilaun naixan, okupazio publikoa eta ostalarizen aktibitatearen baldintza eraginkor samar batzuk bermatu ahal izatea. Eta ustean, ekilibrio hori bilatzen saiatu gara momentu oro, eta ekaineko okupazioko plano guztiek be hori bilatzen zebela. Hori arrazoietako bat, ekaineko aurra oinarri moduan hartu eta proposamen berrixak, bai olanak eta abar udalak indako, eta baitxa ostalaritza aktibitate bakoitzak ingo litzuzken proposamenak aztertuko diela esan da dago, eta erake ekartzen daben oro aztertuko da. Bitxartian, gaurkoan plantamentua da, erremintzia jarri, ordenantza moldaketa bat jarri, eta egoera berezi honetan, irizpide horren markauta eta bulego teknikoaren adostasunarekin, onartzia posible izango liraken okupazio horrek ahalbidetzeko. Benetan ez dut ulertzen prozedimentua, esaten dut, ez ustez gauzak bestera bateren leikela, askoz be era logiko baten. Eta onartzen dugu gauza bat, jakinda beste gauza asko pendiente gelditzen zaizkigula. Ez dut ulertzen.
eske gaur onartzen duguna da, dekreto horrek aurrera itxeko aukera eukitzeko erramintza bat, ordenantza hontan txertatzea. Eta ordenantzan aldaketa bat itxea, onargarri izateko lantzen gabizen zirriborro hori aurrera eruatea. Lantzen gabizena, zeuekin konpartituta, zeuen aportazio horrek jasota. Orduan, nik ez dut ulertzen planteamentua bera, bagabitz, eta prozesua da, honen ondoren, irizpide horren esarpenak ekarriko dau dekretua, eta dekretu horrek ahalbidetuko dau okupazio horrek emotea. Bai, horka, ulertu dugu, hola izango dela, Baina ez gare ados egaitik gauzak, naztu itzen die. Eta gero, beste historia da, ez dakit jasotako borradorea zertarako balio du nala ez. Baina idatzita dago, Eta idazkariak bidali du. Orduan, alde horretatik... Bueno, barkatu, hor sartzen. Maite Agirrek informazio eskatu zidan, eta bialdu nion momentu horretan zegoena. Garbi utzita, zijola, dekretu baten borradorea. Bai, borradora sala hori garbi dago, kontxi, ez dago zalantzarik. Baina bai, suposatzen da, lan bat egin dela, eta, bueno, guarrituta gare, lan hori neurri baten guretzat atzera pauso bat dela. Planteamendu politiko batean adostuta, printzipioz, horretik, gure kezka. Bai, nolabait, lehen saiatu naiz saltzen ez, baina justo Lander sartu da, eta hor zapaldu inga hitza bai. Lehen gorkak hasi dana, ez? Gorkarekin hasi garen lehen elkarrizketa, ez? Bi bilbide zerela, bat irizpideak eta bestia administratiboa, bai? Eta gaur hemen onartzen dana argi daukau dala ordenantzetan ahalbideratzea dekretu hori gauzatu ahal izateko. Eta nire kritika lehen hasi naiz esaten, baina ez bukatu izan, batetikan, hau, joan zan urtean bebai hileik esan, usten dugu erabat berandu datorrela, bai? Eta irizpideak, oindala bederatzia betetikan ona lantzen azileik eginan, baina hau, gaur hemen onartuko dana, gobernuaren gehiengo osoarekin berandu dator, bai? Hemen onartzen dana da, dekretu bidez, ahalbideratzea alkatea. Orduan, hau oso berandu dator. Hori batetik. Eta bestetik, pixkat Landerrek azaldu da benaren arira. Argi daukagu dekretua zirriborro badala, argi daukagu, ze gainera kontxik holan adierazi zoztan bere imeian, argi eta garbi hori ez dugu zalantzan ipintzen. Baina bai ipintzen duguna zalantzan da, astelenian egindako hainbat aportazio, gure alderrizak egindako hainbat aportazio, bai, eta Landerrek adierazi dau. Ez diala jasotzen zirriborro horretan, orduan, ez dakit, espero dugu zirriborro definitiboan jasotzea. Eta gainera, justo gaur goienan publikatu dute, bai, Kino Martinezek egindako adierazpenak. Eta bertan bai, nolabait Landerrek esaten da benaren arira dator, bai. Kinori galdetzen zaio, nola dagoen terrazen araudia Bergaran. Eta bere hitzetan, Bergara, berak dioenez, Bergaran kontrakoa gertatu da. Ostalariek mahai kopurua murriztu behar izan dute, ez dietelako tokia zabaltzen utzi. Alde horretatik, uste dugu, udala eskuzabalagoa beharko lukeela izan. Beraz, nik uste dut argi dagoela zirriborro horren lanketa jarraitu behar da bela, zirriborro hori bere horretan, ez dotza erantzuten ostalaritzak daukan beharreri. Eta, espero dugu, gure aportazioak bai kontutan hartzea eta harik eta askarren. Ze ostalaritzak sufritzen dago ia urte betetikan. Kino Martinezekin telefono segon nintzen elkarrizketa hori eta gero, eta desde luego informazio falta bat nabarmena uste dut badala adierazten dana, eta beraiala traslada honotzan, eta urrengo gunetan erekin elkartzeko enplazamentu inotzan. Uste dut importantia, ostalaritza elkarteak be, udalak emonditxuen pausuak ezautzia, bergako ostalaritzei trasladatzen saiatu izan gana bilera guztietan, eta erekin lantzen, baina horra itxatzen dana ez da hala. Eta uste dut jakineko dala, zeuek be lanketa horren parte izan zinetelako. Bere momentuan dekretu bidez, espazioak doblatzeko biharra zeuanian mai berdinak mantentzeko, Bergaran orokortasun baten hori zan onartu zana, eta espazioa zeuan eremu guztietan onartu jakuen terrazaren azalerak duplikatzia mai kopura mantenduz. Bai, egisa leku batzutan mai kopura jetxi behar esan dela, eremu horrek indako azterketak emoten zebalako okupazio gehiagorako aukerarik edo gomendagarri zabintzat ezala okupazio gehiago emotia eremu horretan. Eta zentzu hortan, Kinok esaten da bena,
mai kopura gutxitzearena. Egisa da batzuk 10 mai eukitzetik, 7 edo 6 mai eukitzera pasau ziela, baina eren espazioak ezabalak emoten doblatzeko aukerarik, eta aldi berian haunditxu bai indiela. 5 izan biako liraken horrek dekertuak markautakoan arabera, Jaurlaritzaren dekretua markautakoan arabera, 6 edo 7 izatera pasazien. Zentzu horretan uste dut, udala beti saiatu dela oreka bat bilatzen lehen esan duten moduan, bai okupazio publikoa eta erabilera publikoaren eta aktibidadien bizitzaren bermatzearen artean, eta alaxe jarraitzuko dugula eta hori konparteitzen ostalarisekin eta lantzen. Nik uste, ezakit, oso azalpen, ez dut, probablemente oso nahi izango da, eman duzuna, baina administrazioa garela ez da bukatzerik, baina halako prozedurarekin nik uste administrazioa izatetik burokrata hutzak izatera pauso batian gaudela. Momentu honetan, bergaran biadana eta ostalaritzak behar duena da zehaztia ze aukera daukaten. Eta alik eta mai geixen ipintzia albideratzia nola babestu, nola egokitu, nola txukundu. Eta hori da, eta guzti hau, ez dakit, berandu iristen da. Beraz, berandu iristen da. Dara malgula 11 hilabete. 11 hilabete. Eta hemen, niri galdutan hau entramado administratibo honetan, baina bai ulertzen dut gutxienez 2 hilabeteko aurrerapenarekin aurkeztu behar dutela. Baina, a ber, kalian gaude, egunetik egunera baldintzak aldatzen di, Egokitu behar gara bai edo bai, eta azkar, berandu gaude, berandu gabiz, honekin. Eta hori da erantzun behar dioguna. Orduan, landutako ordenantza edo aldatu behar dela, dekreto sonartu behar, egin dezagun, ja. Jendia zain dagola. Eta zaude, hortiziar, herri guztietan gauzak ipintzen ari diela, eta hemen ez. Eta behar da lidergoa, eta udalak euki behar du lidergoa honetan. Eta ez dauka, momentu honetan. Ez dauka. Lo gaude. Eta esan dut gaude, baina tamalgarri da. Udalak urrian, 11 hilabete bat pandemia zenetik, baina ostalaritzaren bigarren itxierak nabarmen lagazeban bihar bat, ordura arte ostalaritzak be, ezeban hain derrigortezko ikusten, eta orduan nabarmen geratu zen, bigarren itxialdizan oso nabarmen gelditu zen, eta arrezkero jarri ginen hasieratik erekin berriketan, eta plantamendu konpartiduak itxen ibiliga, eta udalak lidergoa hartu dau, eta 70 establezimentu hori plantamendu banakoak indotze erekin elkarlanean. Burokraziaren kontua bai, eta malez instituzio publikoa badukagu halako zailtasun batzuk, neurri handi baten gorengo instituzioak be baldintzatzen dituztenak, eta hortan geu berandu gabitz, aitortuta, beste instituzio batzu laguntzak emoterako orduan oso berandu dabitz, eta uste dut danak kalian sufretzen dabitzela. Eta bai, gure aldetik, alik eta alegin handixen egin beharko dugu hori agilizatzeko. Eta ez eukiz alantzeik zerriborra horretan, eraginkorra bat askarrago izan baldin baleike, pausok emon baldin baginke, gehu izango lehenguak horre bultzatzen. Nik uste hau onartzeko, gaur ekartzen dan hau onartzeko, urrian, perfectamente genden danok pres onartzeko eta bideratzeko. Hemen ez dau balore gehigarririk, ez dau, eta hori da landu behar duguna, hau paperrutza da momentu honetan. Euskatzera, pasakoa. Gorkartola. Alde. Ainhoa Alete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Iñurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasne Lorizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Alete. Aurka. Maite Agirre. Aurka. Jose Balander Arregi. Aurka. Irune Galarraga. Kontra. Ester Ortiz de Zárate. Aurka. Joseba Elosua. Aurka. Alberto Alonso. Abstentzioa.
Onartuta geratzen da ordenantzaren aldaketa 9 aldeko botokin, 6 aurkakokin eta abstentzio batekin. Jarri jungot. Amabigarrena. Diru laguntzen 2019-2021 plan estrategikoaren aldaketa. Hainbat diru laguntza edo lerro berri sartzea proposatzen da, eta aldaketa proposamena bidali zitzaizuen. Bozkatu egingo dugu. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagori Iñurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasne Luarizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Aurka. Maite Agirre. Aurka. Jose Balander Arregi. Aurka. Irune Galarraga. Ester Ortiz de Zárate. Joseba Elosua. Alberto Alonso. Abstentzioa. Onartuta geratzen da baita plan estrategikoaren aldaketa, 10 aldeko botokin, 6 aurka eta 5 aurka barkatu eta 6 eta abstentzio batekin. Gaizki izan dut. 9 alde, 6 aurka eta abstentzio bat. Kontxi, itzatu nahiko nuke. Bai, Meta. Bai, bueno, gure kontrako bozka da, bai aurrekontutan, batez ere ikusitza aurreko eztabaida bai, eta ikusitza, ze dinamika edo ze ritmotan doian Bergarako udala, bai, ostalarixen laguntzarekin, eta gero, hausnarketa eta lanketa ondoren inguruko herrixetan udalek bideratutako diru laguntzak ostalaritzari, usten dugu hemen onartzen dana, bai, plan estrategikoan, eta bere momentuan diru laguntzak onartu, gure bozka abstentzioa izan zen, baina ostalaritzearen diru laguntza aztertzen ibili genienean aurrekontutan, bai, gure proposamena zan, gure lehenengo proposamena izan zen, 250.000 euroko diru laguntza zuzena bideratzea ostalaritzari, gero egisa da, bigarren bueltan, esan ginoala, adostasunetara iritsi naixan, eta, nola baitz onartu zen, bai, adostasunetara iritsi naixan gobernuak egindako proposamena, baina jarraitzen dugu pentsatzen, eta ikusitza gainera, hori inguruko herrixetan, adibidez, Hernanik dagoeneko bideialdi, ere atera ditzu, eta gehienezko laguntza 2.600 euroko diru laguntza ematen da, ez? Bergaran onartuko dan, laster onartu, batzorretik pasau da, orduan pentsatzen du laster onartuko dala, gehienezko diru laguntza 1.200 eurokoa da, bai? Baldintzak beteko baditzu, bai? Ezarritxako baldintzak. Orduan, eta arrasaten be bai, diru laguntzak desenta ondixau badia, oran usten dugu momentu honetan ostalarisak publikatuko dian diru laguntzak baino beste zerbait handixago behar dela, bai? Holan, gainera guk prentxaurreko bidez hola helarazi ginoan, bai? Eta gure proposamena, nola batzorretara ezin garen joan, gure proposamena helarazi ginoan, bai? Eta usten dugu, gaur onartu dan plan estrategikoan ezartzen dan Bergarako ostalarixendako diru laguntzak oso urriak diala, ez diala bere nahiak asetzeko balioko, eta are gehiago ikusitza, pandemia honek, ez dakit amalez nun aukiko daben muga, edo noiz amaituko da, baina ikusitza lusatuko dala, usten dugu ez dala nahikoa izango, ez da inundik inora. Ez da aurrekontutan ezarritxakoa, eta horregaitxik gure kontrako bozka. Igual nahikona pixka komentatzea, moldaketa hau badatorrela, ez? Ostalariek egindako eskaera bat erantzuteko, eta sektore baten biharrak bideratzera datorra, ez da? Prozesua luzia izan da, dinauze berandu datorrela, baina eske prozesu batean pausuak emon dia, ez da? Prozesu horretan, haitxatu da moduan lehen gorkape bai, ez? Ostalarisekin bildu eta beste hainbat kontu egin die, baina ez noia berriro errepikatzera. Nahiko nabana da, pixkat ekartzia ona, urte batian, ez?
Azken urtean, Bergarako ostalaritzak udaletik jasotako edo jaso ahal izan daben diru laguntza kopurua. Lehenengo itxialdiaren ondorez, 800 euro establezimendu bakoitzari. Uraren fijua eta hondakinen tasak ez die kobratu. Urtebetez ez da terrazetako tasarik kobratu. Eta maiatzean baloratuko da urte bukaera arte luzatuko da edo ez. Bigarren laguntza zuzen hauetan be, diru kopuru bat jaso ahal izango dau taberna bakoitzak. Gutxi gora bera taberna bati lagundu genke urtebetean 4.500 euro. Orduan, igual beste herri batzutan gutxieneko diru kopura bestatuk izan die, baina batasetan eta beste kontu batzutan ez da neurririk hartu. Orduan, dator prozesu baten, datorrenean, prozesu baten ondorixoz, berandu, nahi xauko ginuke lehen hau izatea, baina dator ontzen, eta, diru laguntza ez dela urria dela, ezaleke, kaltetutako sektore bada, eta larri kaltetutako sektore bada, baina badare beste sektore batzu bai larri kaltetuta darenak pandemian ondorixoz, COVID-19 ondorixoz, eta uste dugu udala bere baliabidea da bizela jartzen danai erantzuteko. Eta ostalari seibe bai, esan dako moduan, 4.500 euroko laguntza emon genke azkenengo urte honetan. Hamahirugarrena, udal taldei asignazioaren berrikuspena. Aurrekontuan gutxitu entzan, udal talde jasoko loken diru kopurue, eta baita puntuaren balorazioa zehazteko zegoen, kontu hartzaileak zehaztu ditu puntuak, eta urtarriaren batetik aurrea udal talde bakoitzak jasoko luken dirua. Hori esan da, boskatu ingo dugu. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasne Luariz Aristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Alde. Maite Agirre. Bai, alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Jose Balosua. Alde. Alberto Alonso. Alde. Baho batez, onartuta geratzen da. Aurrea segiko dut. 14. Martxoaren 8 dela eta udal adierazpena. Proposamena da udelek bidalitako adierazpena onartzea, udal adierazpen bezala, eta honela dio. Zaintza berdintasunean, emakumeen egitekoa pandemian eta zaintzaren krisi globalean. Dimensio askoko krisi sistemikoan gaude, zeina gurutzatu eta erlazionatu egiten baita aurretik zeuden beste krisi batzuekin, esaterako ekologikoa eta zaintza arlokoa. Pandemiak agerian utzi ditu mugimendu feminista eta emakumeen kolektiboak egiten ari ziren zenbait aldarrikapen. Giza bizitza zaurgarria da eta giza ingurumenaren eta ingurune komunitatuaren zeharo mendekoa. Ezerk ez du garrantzia handiagoa izan behar bizitza zaintzeak baino, pandemia dela eta muturreraino prekario bihurtu eta ahuldu den bizitza. Gaur, martxoak 8, emakumeen nazioarteko egunean, pandemiak eta haren kudeaketak baldintzatukutako urte honetan, aintzat hartu beharra dago emakumeek pandemia eta beraren ondorioak borrokatzeko mundu osoan egindako ekarpena. Zaintzaren ardura emakumei egokitu zaie, bai zerbitzu publikoetan, osasungintza, hezkuntza, gizarte zerbitzuak, merkataritza eta elikadura, bai etxeen barruan.
Eta batez ere, haiek eraman dute krisi sanitario eta sozial honetan funtsezkoak izan diren zerbitzu askoren zama. Emakumeen artean ere banaketa desorekatua da, klase sozialaren arrazializazioaren eta migrazio estatusaren arabera. Gainera, kasurik gehienetan egoera prekarioan egindako lanak dira. Berdintasunik gabeko banaketa horrek gainkargaz gain eta hark emakumeen osasunari eta bizikalitateari dakarskien ondorioez gain, zaintza sistemaren prekaritatea ere azaleratu du, eta lehendik ere bazeuden desberdintasunak areagotu ditu. Gure gizarte ereduak familiaren eta neurriz kanpoko proportzioan emakumeen esku uzten ditu zaintza gehienak, bai ordainpekoak, bai ordaingabeak. Oso gutxi ematen dira eremu publikoan. Bestalde, egoera eta estatus okerreneko emakumeek, guraso bakarreko familien buruak, behartsuenak, kolektibo zaurgarrienetakoak, indarkeria matxistaren biktimak, neurri handiagoan jasatzen dituzte zaintza zamaren ondorio negatiboak. Ondorioz, gizartea bere aitorpena adierazteko moduak konpromiso irmoa izan behar du. Berdintasunik gabeko banaketa bidegabe hori euskarri ematen dioten genero arrakalak borrokatzeko konpromisoa. Desberdintasun horiek agerikoak dira emakumeek funtsezko zerbitzuetan egiten duten lanaren baldintzen prekaritateari begiratu eskero. Bada garaia zaintza lan guztiei dagokien balioa emateko eta aurrera egiteko erantzunkidetasun handiagoko eredu baterantz, persona guztientzat ekitate eta ongizate handiagoa sortzeko. Udalak gaude lehen lerroan pandemiari eta har personengan dituen ondorioi aurre egiten, eta liderrak izan behar dugu zaintzari eta haren hornikuntzari buruzko politika publikoak bultzatzeko orduan, erantzukidetasun publikotik abiatuta, eta arreta emanez gizon eta emakumeen baldintza eta inpaktu desberdinei. Erakundeok koordinatuta egoten jarraitu behar dugu eta bideak zabaldu behar ditugu herritarrek eta bereziki mota askotako emakumeen kolektiboek eta mugimendu feministak benetan eta modu eraginkorrean parte har dezaten erabaki publikoetan. Horregatik guztiagatik udal honek bere eskumenen esparruaren barruan honako konpromiso hauek hartzen ditu. Gizartean zaintza antolatzeko ereduari buruzko eztabaida bultzatzea eta eztabaida horretan buru izatea. Bizitza erdigunean jartzean oinarritzen den ikuspuntu feminista batetik abiatuta, zaintzaren erantzunkidetasun sozial eta komunitariozko bidean. Analisia egitea genero ikuspuntutik kolektibo zaurgarrienen egoerari eta beharrizanei buruz, baita COVID-19 ondorioei buruz ere, eta horiei aurre egiteko premiazko neurriak martxan jartzea. COVID-aren krisiaren eragina arintzeko onartzen diren neurri guztietan genero ikuspuntua gehitzen dela bermatzea, laguntzez eta babes programez den bezain batean. Konponbide bideragarriak aztertzea eta esartzea adingabekoen eta mendekotasuna dutenen zaintzari laguntzeko tokiko zerbitzuentzat, zaintza baldintza duin eta bidezkoetan egin dadin. Saiatuz eta edo errastuz, bai ematen duenarentzat, bai jasotzen duenarentzat ere. Udalen berdintasun plangintzetan espresuki azpimarratzea, emakumeen ahalduntzea, zaintzaren balioa eta ari dagokionez gizonek duten erantzunkidetasuna. Berdintasuneko tokiko politika garatzeko eta generoa tokiko politika guztietan zeharlerroa izateko erabiltzen diren giza baliabideak eta baliabide tekniko eta ekonomikoak sendotzea eta babestea. Tokiko zaintza sare komunitarioei babesa ematea. Oskatu ingo dugu. Kor Kartola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Markina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Inurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnero Erizaristi.
Juan José Asula. Alde. María Elena Lete. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Alberto Alonso. Alde. Baho batez, onartuta geratu da martxoaren 8ko adierazpena. Gai zerrendan hurrengo puntue da, Mendia Biziri Polpol mendizale taldeak aurkeztutako mozioa. Mozio Txizu kontxi, momentu bat, markatu. Justo udaldatza aurretik 3 bozera mailak eta neu elkartuga, EAJ gaur pleno aurretik 3 ordu laurden eskasa aurretik aurkeztu dau mozio alternatibo bat eta aztertzeko astirik egonestanez, datorren hileko plenora eramatia erabaki dugu. Gai hori erretiratu egin da. Orain, gai zerrendaz kanpo proposatzen da aztertzea PS Euskadiko Eskerrak aurkeztutako mozio bat. Herriko familiei eskola materiala erosteko laguntzak emateko eta herriko merkatari laguntzeko oinarria prestatzearen inguruan. Honela irakurri bat, ez? Honela dio. Moción sobre la elaboración de las bases de las ayudas a familias y apoyo al comercio local para compra de material escolar. Ai, barkatu, bai, arrazoa daukezu. Aztertu behar deu lehenengo, aztertzen, boskatu behar deu, aztertzen deun edo ez. A ber, pleno honetan, aztertzaren aldeko botoa, aldeko botak ez, botatu ingo deu. Gorka Artola. Boskatzearekin ados. Vale. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Iñurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnel Barizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Ados. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Alberto Alonso. Ados. Bueno, baho batez onartzen da mozio hori pleno honetan aztertzea. Eta orain mozioa bera irakurriko dut. Moción sobre la elaboración de las bases de las ayudas a familias y apoyo al comercio local para compra de material escolar. La situación de crisis económica producida por la pandemia del COVID-19 ha hecho que se incrementaran las necesidades de ayuda de las familias de Bergara. Muchos de nuestros vecinos y vecinas han visto cómo sus ingresos familiares se reducían al quedarse sin trabajo o por tenerse que acoger obligatoriamente un ERTE. Pero además los confinamientos han aflorado las necesidades que muchas de las familias tienen en relación a la brecha digital aún existente, ya que muchos de los niños bergareses no han podido continuar correctamente con su educación por carecer de ordenador o acceso a Internet. Por dicho motivo, desde el Grupo Municipal Socialista presentamos una propuesta a los presupuestos municipales de Bergara para el año 2021 de contemplar una partida de 10.000 euros para poner en marcha unas ayudas para subvencionar los gastos habidos por la adquisición del material escolar, como por ejemplo bolígrafos, carpetas, cuadernos, uniformes escolares, elementos de manualidades, gafas o lentillas, equipos tecnológicos o, en general, cualquier material específicamente exigido por el centro escolar mediante circular. Propuesta socialista que fue admitida por el Gobierno municipal e incorporada en los presupuestos que recientemente han sido aprobados por este Pleno. Por eso, consideramos que este es el momento de comenzar a trabajar en la elaboración de las bases para que dichas ayudas sean una realidad de cara al curso 2021-2022. A nuestro entender, podrán beneficiarse de dichas ayudas aquellas personas físicas que formen parte de una unidad familiar que tengan a su cargo algún alumno o alumna de Bergara matriculado en cualquiera de los cursos correspondientes a los niveles de enseñanza obligatoria, bachillerato y FP grado medio de enseñanza postobligatoria.
Dicha unidad familiar deberá cumplir los requisitos de no superar los límites de la renta anual familiar que se establezcan en las bases para de esa forma poder acceder a las ayudas, además de tener la obligación de realizar las compras de dicho material escolar en los comercios de nuestra localidad. De esa manera, estas ayudas para la compra de material escolar tienen un doble objetivo. En primer lugar, ayudar a las familias con menos recursos de nuestro municipio. Y, en segundo lugar, ayudar también al comercio local, que también está sufriendo los estragos de la pandemia. Por todo ello, el Grupo Municipal Socialista del Ayuntamiento de Bergara presenta la siguiente moción para su debate y aprobación en pleno con los siguientes puntos. 1. El Pleno del Ayuntamiento de Bergara insta al Gobierno municipal a la elaboración de unas bases de ayudas a las familias y apoyo al comercio local para la compra de material escolar. 2. El Pleno del Ayuntamiento de Bergara insta al Gobierno municipal a que, una vez elaborado, se presenten dichas bases en la comisión informativa correspondiente para su aprobación. 3. El Pleno del Ayuntamiento de Bergara insta al Gobierno municipal a realizar las modificaciones de crédito necesarias para disponer de una partida con dotación presupuestaria suficiente para hacer frente a todas las solicitudes que se presenten y cumplan con los requisitos establecidos. 4. El Pleno del Ayuntamiento de Bergara insta al Gobierno municipal a realizar una campaña de información tanto en los medios de comunicación como en la web municipal o redes sociales, así como el bozuneo de un folleto explicativo para hacer llegar el conocimiento de dichas bases a nuestros vecinos y vecinas que pudieran estar interesados. 5. El Pleno del Ayuntamiento de Bergara insta al Gobierno municipal a comunicar a los comercios locales la existencia de estas bases de subvenciones para que ellos mismos sean un canal de información con los posibles interesados e interesadas. ¿Se os hará saldo nahi duzue? Vale. Bien, simplemente por contextualizar un poco la moción y, en primer lugar, pedir disculpas por los plazos de presentación de esta moción, que son exclusivamente achacables a la gestión de mi grupo y estuvimos tarde, entonces quisiera pedir disculpas. Me comprometo a que en siguientes ocasiones, porque no es la primera moción, pero no va a ser la última, lo pondré a disposición de los grupos de este Pleno con tiempo más que suficiente. Insisto que la tardanza en presentar esta moción es exclusivamente achacable a ciertos trámites o a ciertos problemas de comunicación dentro de mi grupo. Sí quería introducirla de alguna forma porque creo que es necesario, ¿no? Encima he tenido algunas conversaciones con el alcalde y tal, y bueno, simplemente para aclarar un poco el concepto, ¿no? Yo creo que la oposición tiene dos funciones fundamentales. Una es controlar al Gobierno, pero la otra es tan importante como la primera, es impulsar al Gobierno. Tener capacidad de iniciativa, de impulsar, de empujar, de saber meter en la agenda del Gobierno aquellas cuestiones que cada grupo considera que son prioritarias en cada momento, ¿no? Y esta es la intención de mi grupo con esta iniciativa, que, insisto, es la primera, pero no va a ser en absoluto la última, que es la de impulsar al Gobierno, la de estar marcando constantemente la agenda y el ritmo, intentando marcar las prioridades que para nosotros son las más importantes, ¿no? Intentar posicionar al Gobierno, intentar que de alguna forma no se adormezca o no deje en el cajón ninguno de los temas que consideramos importantes. La iniciativa ya nace desde el acuerdo de presupuestos, que en la negociación realizada por mi grupo con el Gobierno se consiguió o conseguimos introducir esta partida económica. Y bueno, pues era el primer paso, es un paso muy importante, así lo reconocí en el Pleno de Presupuestos, pero ahora es importante también conseguir el compromiso del Gobierno de que esa partida se va a ejecutar, de que esa partida se va a realizar y se va a realizar de una forma efectiva y de alguna manera lo más socialmente responsable, ¿no? Y esa es un poco la justificación o el argumento de esta moción. Luego el resto, o sea, el contenido propiamente dicho ha sido leído por la secretaria y creo que es más que ha quedado claro. Mosaren onarpena, Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzábal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Iñurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde esan du? Itxasne Luarizaristi. Alde.
Juan José Asula, Alde. Elena Lete, Alde. Maite Agirre, Alde. Jose Balander Arregi, Lander, Alde. Irune Galarraga, Alde. Ester Ortiz de Zárate, Alde. Joseba Elosua, Alde. Alberto Alonso. Alde. Bao batez onartuta gehatzen da PSE Euskadiko Ezkerrak aurkeztutako mozioa. Baina, hori. Bueno, bakarrik esatia, gure botua baiezkoa izan dela, aurrekontuen lanketan konpromisoa hartu ginuala honekin, eta lanketa itzeko konpromisoan berresten dugula. Eta, bueno, segurazki gaixa lantzeko dei batin beharko dugu, eta igual beste herri batzutako egitasmoak eta aztertu, eta lanian jarri. Orduan, bueno, baiezkoa zentzu horretan gure konpromisoa berresteko. Gai zerrendan azkeneko puntue eskaera eta galderak. Bai, nik nahiko nuke komentatzia baratzetako proposamenarekin. Lurralde arloko bileran, gobernuak azaldu zigun postura izan zela, erabakia zeukatela, tartuta zakabela iritzia eta zein izango zen euren postura. Eta nire ustez ez dakit, baina zinegotziak ez garen ez adituak eta udaletxean teknikari bat bik erabakitako iritzia ez dela nahikoa olako proposamen bateako. Eta nik uste baratza batzuk eta herritarrak erabilbertu dituzten baratza batzuk erabiltzeko ona izango litzakela herri galdeketa bat, partaiditzaren bitartez iritzia jakin dakigun. Eta nik uste hori izango litzakela oso aberasgarria danontzako. Gehien bat, irabili behar dutenen iritzia jakitzeko. Bueno, hor, gai honekin baseren bi plantamentu eta momentu oro plantau izan dugu bixak mai gainean jarri eta aztertu biharra bazegoala. Aurretik planteatu ziren bi aukerak, San Josepen eta Bolun baratzak, herri baratzak edo hortu komunitarioak itxeko, eta eduki ginen aukera eztabaidatzeko, mahai gainean jartzeko alde baten eta bestearen alde onak eta txarrak, eta ondoren beste bilera baten bi proiektuetan pixka bat gehiago sakondu eta gobernu taldiak proposau zegoan aurrera jotia baten garapenarekin eta hori lantzen hastia. Momentuz dagona da bi horren artean bat aurreikusitza eta horren lanketa hasteko erabaki hartuta, eta uste dut parte hartze prozesu horrek eragiliekin eta jendearekin interes hauekin emongo da bela ze eskaera maila dagoen eta momenturen baten izan leike planteau behar esatea beste maila bateko eztabaida bat. Nik uste dut momentu honetan behintzat ez egoala hori mai gainean eta ez dagoela zalantzan. Oin uste tokatzen dela parte hartze prozesu hori martxan jartzea, jendearekin egotia, interesa dagon uste dut egon likela testeuta daukagula, gutxienez bi talde politiko nagusisek bi legealdi diferentetan aurkeztu dunian antzerako proiektu bat, interesa egon likela ikusten da eta uste dut bide horri jorratzea tokatzen jakula. Eta emongo da, emon bia da bena. Bueno, garbi dago, eztabai dau, guk izan dugula, ez? Baina baita ere, kalera ez dela irten, eta jendeak ez daki zertan ibili garen, ez da, asunto hontan. Orduan, hor bai, garbi ditzu da gure artean, gure proiektuak, azken finean, oinarri oso desberdina daukela, eta neurri baten helburua edo baita ere. Orduan, bai San Josepen, planteatzen da hortu bat, ez da, hortu komunitario bat sortzea, baita ere bolun, baina bolun gu beti defendatu dugu, azken finean gure planteamentua bolun bazeukala beste elementu potente bat.
eta handa hon, malda horretan da hon, arazoari konponbide bat ematea, ez? Orduan, badakigu proiektuak gero ekonomikoki eta aspektu askotan desberdinak diela, baitere igual batek eskatzen dau besteak baino lan gehiago, hori garbi dago, zen eta gauza desiente konpondu behar die, oraindik bolun, baina bai geroko pentsatzen dugu badaukala bere alde positiboa, eta da azken finean malda horri, onkortasun bat ematea. Kasualidadez, guk uste dut batzordean izan ginala aste artean, eta aste ezkenean Diario Baskok zekarren, biztanle baten keja proposamena, ez tekizela esan komentatzen hori, haberse gertatzen zan boluko maldan. Beno dakigu, ezean ben jausten dela lurra, jausten dela harrixak, eta habersela zeon. Hor badago pendiente bat malda horren alde batean, ez da pendiente daola baita ere, baina guretzat importantea da baita ere beste aldeari, ez da baita ere, konponbide bat ematea. Orduan, bai nik uste, interesantea dela bi proiektu hauek, plazaratzea, herriak jakin dezala, bakoitzak ze planteatzen da ben, behintzat, ez dakit, ez nuke esango kondu, baina bai behintzat gaur egun da ona jakin, eta, gure baten parte hartzaile erabakitzea edo behintzat zuzentzea nondik nora jo. Zeratik azken finean, esan dudan moduan, proiektuak ez dira oso konparagarriak eta nik uste gure eztabaidan hori garbi gelditzu dela, ez? Bai, hor, badare, eta haitxatzen duzuna, boluren malda horretan, ez hain zuzen be hortuak planteatzen zien inguruan, gorago, badare egonkortasun arazo batzuk, momentu honetan aktuazio batzuk martxan dare, eta kizu moduan lausare martxan dare obra batzuk hori nola baitxe usteko, eta badago beste proiektua, beste bi fase nagusizetan garatzeko planteauta. Horretarako, dakizu moduan be, diru partida hundi bat badago gordeta, eta beste lanketa eta negoziazio batzun benpe dago neurri hundi baren garapen hori. Eta horretarako pausoak emoten jungo ga. Hala gaitzatzen duzuna, nik uste badala hortu komunitarioa planteatzen zienian, haitzatzen duzun moduan, bi eredu diferentetatik irtetzen zen plantamentua, eta hori uste dut barneko lanketa bilera hortan oso garbi gelditzu zela, bat gehiago boluko malda horretan aktuazio batetik eta bide batez hortu batzuk lantzetik, horretarako gainera lanketa sakonauak faltan ikusten ziren momentu honetan, eta bestia gehiago hortuetan edo nolabait subirautza alimentazio horretatik edo beste hortu eredu bat lantzearen aldekoa, helburu oso diferentia zeuzken proiektuak ezien, eta momentu honetan planteatzen ginoan bat aurrera itxia. Ez da bena deskartatzen momentu jakin baten bestiaren aukera, mai gainen egon beharko danik. Eta esaten ginoan, momentu honetan ustatu batzak jakula lanketa horrekin jartzia, konpartitzea jendearekin, egokisa ikusten daren edo ez baloratzea, han ze komunidade sortu nahi dan eta zela landu nahi dan prozesori erabakitzea, eta aurrera itxia nik uste dutelako bergarak eskaera hori badaukala, eta lanketa horrek berak be emon guzulako pista batzuk. Nik uste konpartitu itzen dugu hortuen azpiegitura bat interesgarria dela, hortu horren helburua ez dut uste konpartitzen dugunik, baina edozen kasutan guk honen bitartez adierazi nahi duguna hemen lehentasuna handia maldak daukala, ez? Eta proiektu bisak egiten baldin badie, egingo baldira, erantzungo genuke behar biei, ez? Hori gobernuak baztertu du aukera hori. Hori baztertuta, nik uste, partaidetza horretan oso legitimoa da aukeratzea kokapena. Oso kokapen desberdina die, bakoitzak bere baldintzak dauzka, baina horrek ez du esan nahi, hirugarren bat ez dagonik, edo ez du esan nahi hirugarren batek erantzun hobia emango lukeenik. Eta motxilak enduta, maldaren motxilak enduta, ez dut ikusten zergatik ez da hori egiten. Nik uste
helburuak zehaztia importantia dela, zetarako diortuak, ze bilatzen dugun, hortu azpiegitura honekin, eta bebai importantia da zehaztea, ze baldintzak bete behar dituzten. Ez dut uste San Josepek betetzen dituen, igual batzuk behar dituzten baldintzak edo eskatuko lituzkenak. Orduan, eztabaida hori nik uste herrira zabaldu behar dela. Herrira zabaldu behar dela eta beste batzutan, halako azpiegitura bat, plan generalian zehaztuta dau. Ez dut uste gure kasua danik, baina antzerako prozesu bat jarraitzia eta eramatia zehazteko zein dan leku edo kokapen egokizena, hau da momentua hori egiteko. Hau da momentua. Ondio, ez daukagu inungo kargarik, ez daukagu denbora erabilita hortarako, ez dakit zergatik ez da hori posible. Begin kontutan hartuta, plan generalian hori esala emon. Nik uste dut, gobernu taldea oso argi izan zala honekin, eta uste dut legealdia zeratik planteu ginuela, bi eztabaida horrek, bi kokapenen inguruko eztabaida barne mailan itxia planteatzen ginuela, eta ondoren aztertuta ze onura eta ze azkenean, bakoitza ze baldintza zeukan, baldintza aldekoak eta kontrakoak zeuzkanak mahai gainean jarritza, bat kaleraetara eta horrekin aurrera itxia proposatzen ginuela. Prozesu hori emunda, eta prozesu horren bukaeran planteatzea hau ez dut uste danik egokitxena. Uste dut mahai gainean jarri ditugula baten eta besteren baldintzak eta benetan lehen esaten ginoan, eta lehen bileretan irten dana, helburu diferentia bilatzen dituen prozesua da. Eta momentu honetan, uste dut badala, helburu horrek kalian konpartitzen dien aztertzeko momentua, prozesu hori zabaltzekoa, eta ikusten baldin bada, helburua konpartitzen ez diela, planteo biako da berrikustia. Baina guk bai planteatzen ginoan, hortu komunitario ludiko eta atsegin batzukin, nolabait komunidade eratuko da bena, jende nauzi eta gaztien arteko erlazioak beste komunidade batzukin loturak lortzeko egokixago pentsatzen jakun aspektuak betetzen zituela aurrera planteunean horrek. Espada konpartitzen helburu horrek eta ikusten dugunean jendeakin egondakoan ez dagoela horretarako baldintzarik, berplanteo beharko litzake, baina nik uste dut momentua dela lantzen joteko eta proiektu aurrera etaratzen hasteko. Nik uste oso momentu proposa dela galdetzeko jendeak nun nahi duen eta ze bere ustetan proiektu horrek ze bete beharko luken. Oso momentua proposa da. Lehenago itxia, bai, ez dut esaten ezetz, baina gure prozesua esaten duzu, gure prozesua 3 bilera izan di, ez da izan munduko prozesu luzena eta zaiena. Orduan, ez dakit zergatik, oin ez dau nolabait aukera hori. Ez dakit zergatik ez da zabaltzen aukera hori, eta aukeratzen dugun, denon artean, kokapen bat, baldintza zehatz batzuekin, edo nahi dan baldintzekin. Aitzatu moduan eta zeuek aitortu zuen moduan Landerbe esan dau, helburu ezberdinei erantzuten dozen proiektua dielako. Eta hor dago niretako inbiarreko kontrastia. Helburua konpartitzen da planteautako terrenuarekin San Josepen bideratu nahi dan hortarako egokixauan nabarmendan terreno hortako helburua konpartitzen baldin herritxarren artean, garbi dago aurra dela garatu beharrekoa. Beste helburua egonkortzearekin lotutakoa baldin balitz biharrezkoa eta konpartidua bestia izan beharko litzake, baina netako tanta bia dana da, helburu hori konpartitzen den eta jendiak nolabait horrekin atxikipen batua daukan. Eta hori tanteo beharko da, prozesu horretan ikusi beharko da. Jendia konpartitzen dau, nahi dago alako espazio bat sortzia, edo ez. Ez etzuko baldin bada, igual planteo beharra dago, baina nik uste ez dela eztabaida kokapenarekin baizik eta helburuarekin. Nik uste helburua da bat, eta erabaki behar dana, eta helburu hori lortzeko ze baldintzak ipintzen ditugun mahai gainean,
oso importantea die. Batak baldintza batzuk beteko ditu, bestiak beste batzuk, eta hirugarren batek igual beste batzuk. Eta hori da galdetu behar dana. Kokapen desberdin artean, bakoitzak ze daukan. Momentu honetan, baztertzen baldin badugu bolu, eta baztertu hortu ikuspuntutik, porque malda egonkortu behar da, bai edo bai. Eta gainera, nik uste lehentasuna gauza guzti hauen artean maldak dauka. Eta hori da, benetan horrena atzetik ibili behar gara. Baina hori alde batera utzita, ez dakiz ze arazo dagon, bilatzeko kokapen desberdinak. Ez dakiz ze arazo dagon. Ez dago arazorik, eta de hecho horretxa etxik planteago inoen hasiera batetik, aztertzia bi aukeren artean baldintzak zeintzu ziren eta planteatzen zanerako zein zan egokizagoa. Eta horti dator planteamentua, gu ez itxutu momentu baten batekin, Induen izan da, barne mailan hausnarketa bat emon, teknikoki be iritzi batzuk eskatu, eta ikusten ziren baldintzak ponderauta proposamen batin. Gu ez momentu baten itxutu proposamen baten edo bestean alde, lanketa baten ondoren, bideratzen du lanketa uste duunak hobeto erantzungo zen helburu horretara. Ondo azaldu dudan. Esaten dut, kokapena aukeratzeko aukera desberdina dare. Ez da zergatik izan behar bata edo beste. Ez da bata edo beste izan behar. Nik uste zabaldu behar dugula, begiak zabaldu behar ditugu eta begiratu herrian ze dagon, eta igual jendiak eta erabiltzaileek beste aukera batzuk ikusten ditu. Eta hori da esaten duena, ulertzen dut, bi daukagula, bi aurre proiektu edo, baina horrek ez du esan nahi hori izan behar danik. Eta berriro esaten dut, plan generalian hori jasota egongo balitz, baina lehengo azterketa bat egin da egongo zan. Baina ez da kasu. Orduan, goia zematera, pauso hori. Baina pauso hori neurri handi baten emonda bi azterketa horrek indienean, bi legealdi diferentetan bi proiektu garatzeko eskatu danean. Aztertu zen, bere momentuan, San Josepeko erabilera eremu hori aukera bazan, eta bigarrenean bolun gure lurrak estien lur baten eskatu zen proiektu bat bideragarri esan edo ikusteko. Eta bi horrek izan ditugu mai gainean. Ez da guk nolabait, etala ditugula txisteratik bi proposamen. Ez die geure legealdian landutako proposamenak be, die aurreko bi legealdixetan landu dien proiektu batzuk, ikusten ginoan, guk konpartitzen ginoan, ordu komunitario batzun biharra, eta bi proposamen horren mai gainean jarri eta lanketa bat indana. Ez da geuk nolabait begisa jo zaula terreno bati eta hemen garatu da derri hor. Inundik inora ez, gu zabalik egonga, eta uste dut, esan duten moduan, zetarako nahi ditugu herri baten ordu komunitarioak, eta zetarako horretatik jungala nolabait, zeren bi aukera horren gainean ikustera zein zen egokizena. Beste aukera pile bat egon zeikela, egon zeikien. Baina ez da kasualitatea aurreko legealdixan proposamen bat izan apulun, aukera batzuk emotezitzuelako, eta ez da kasualitatea aurrekoan bukaeran landu izana aurre proiektu bat San Josepen. Bi aukera horrek, uste dut, 3 legealdixan gutxienez, baliogarritzat emon ditugula. Eta hortik hasi izan lanketa. Eta hori izan daiteke abia punto bat. Baina besterik ez. Nik, eta zintxo esaten dut, nik ez dut ikusi hausnarketa bat kokapen probablen artean. Gu iritsi ginen bolura, dano dakigu, ze baldintzekin eta ze preminarekin, eta San Josepeko hori pentsatzen dut, atera zala, gehien bat, lurzoru publikoa dalako. Pentsatzen dut. Baina nik neuk ez dut ikusi azterketa bat edo hausnarketa bat kokapen probablen artean. Eta hori da planteatzen dudana. Hori da planteatzen dudana. Zuk esaten duzu, bidare. Bueno, bai, bidare. Baina nik ez dakit, horietako batek ere, betetzen dituen, halako azpiegitura batek izan behar dituen baldintzak. Eta hori da mai gaineratu behar da. Ze nahi dugu? Zetarako nahi dugu? Oinez nahi dugu jun? Txirrinduz nahi dugu jun? Ura nahi dugu euki? Lur mota ezakiz, hori da mai gaineratu behar dana. Eta hortarako, bi aukera horiek dare, baina beste batzuk igual egongo die. Eta zergatik ez? Harrigarri jaitxegatena da, planteamendu hau itxia, mai gainean dagoen proiektuetako bat,
zeuen legaldi izan landu zanean, eta ustez, aukera horretanak aztertu ondoren landuko zala ulertu nahi dutenian. Badare, bi proiektu horrek ustez baldintza horrek betetzen dituztelako garatzeko proposamena egin zen. Legaldi baten eta bestian, bi eremu diferentetan, baldintza diferentiekin, hortutarako kondizioak, uraldetik, terreno aldetik eta abar, emoten ziela, pentsau nahi dut. Bestela, proiektu bat eskatziak zentzu hondirik ez luke eukiko. Eta esaten duna, eske ez di legaldi hontan eskautako proiektua be, di aurretik zeren bi proposamen bai gainean jarri, eta haren gainean, baldintza egokizena bete zeinkiena, kaleretara eta partartze prozesua zabaltzea, interesa daukan jendia detektatzea, helburua konpartitzen daben aztertzea eta horrekin aurrera jarretzeko proposamena eitxia. Edozen modutan, gu ez gara itxitxa, gu kontxarte be, bai gainean eukidou gaixa eta bilera batzun ondoren proposatzen dugu aurrera jarraitze prozesu batekin. Baina horrek emongo dau eztabaidarako eta planteo behar baldin badi aldaketa planteatzeko aukera egongo da. Bai, uste ados gaudela proiektu bakoitzaren gaur egun begiratu ditugun bi proiektu hauenak jaiotza oso desberdina da. Batean ikusten da, Txepen, ikusten da hortu komunitario bat eitxia eta hola esan da, punto eta ondo, baina bestean abia puntua da han malda horretan daun arazo bat. Eta azken finean hortua bere funtzioak betetzen, konpontzen dau baita ere, han dagoen arazoa. Gero, eta hori ezin daukatu, proiektu horrek eskatzen dau. Lan gehiago martxan jartzeko, denbora gehiago segurazki, eta diru gehiago. Hori garbi dago. Baina, diru horrekin, hola esan da, konpontzen die bi arazo. Alde batetik, izango du ordu komunitario bat, eta bestaldetik emango diogoen konkortasuna maldari. Horraitik dira hain desberdinak proiektuak, eta horraitik, gure eztabaidan egia esateko ez dugu bata bestearen kontra ipini, isa. Baizik eta esan dugu, honek dauzka abentaia honek, beste, baina azken finean eska oinarrian oso desberdina die. Eta horraitik pentsatzen dugu baitere, jendeak jakin beharko lukela, eta gero, maldarena aparte gelditzen baldin bada, lehenak esaten daben moduan, bagian egongo die besteko kapenak. Baina bintzat, gaur egun, landu inditzugun bi proiektu hauek, ikuste jendeak jakin beharko lukela, baloratu, eta, ikusiko. Ados, Lander, zuk esan dozuna, eta nik uste dut eukiditzugun bileretan hori dela maigainan gatu dana. Helburu diferente hauzken proiektua die. Esan duzun moduan, bate dauka oinarri moduan hortu komunitarioen garapena bera, eta bestea dauka hortu komunitarioak garatzea, beste erantzun bat bilauaz. Konzeptu diferentia die, bate dauzka pro batzuk eta kontra batzuk eta besteak berdin. Nik uste hori saiatu izan gala jartzen mai gainean eta biharrezko ikusten baldin mai gainean berrez jartzeko oso pres gare. Ez da itxitxa garela, guk azkenengo bileretan proposatzen ginoan aurrera jarritzea batekin. Ingo, komentauko dugu berriz, lurraldeko bilerak behortzea dauzkagu eta bat pendiente daukagu beste bat gairekin, eta komentauko dugu, aberzela emoten dutzen honi erten bidea. Horren zain geratzen gara. Besterik ez badago, ez dakite danoi eskerrak emon, ni aurreko puntuarekin, Albertorekin gogin geratu nahiz komentatzeko, eta nik uste badala, haitxatu duzu moduan, halako proposamenekin emoten dozko aukera garatzeko hainbat gauzatan, eta gure konpromisoa badala, halako proposamenei heldu, eta aurrera etaratzeko bidea itxia, aurreko ondutan ja hartu ginen konpromiso horren gainean. Mila esker eta martxora arte. Agur.